Vale, hasta. Vale, hasiera emango dutxegu osoko bilkurari. Udalburuaren ohiko bilkurako dei egiten zaio udaleko osoko bilkurari. Bilkura hori 2024ko irailaren 19an egingo da 8:30 udaletxeko osoko bilkuraren aretoan. Zerrendako gai hauek aztertzeko eta bazteko. Gai zerrendako lehenengo puntua 2024ko uztailaren 18ko osoko bilkuraren akta onartzea. Bai, izan da puntu bat, non komentaren dune gobernu batzordekoa, preguntaren dunean hori ordutegiz kanpo zegoela eta ez dakiz zer, aktan ninten deu, guztien berri dut ez dana. Bai. Pero tú sola bakarrik ninten deu, alguna vez igual se ha hecho alguna fuera de horario, pero porque ha sido necesario por alguna razón, pero siempre se hacen después de las comisiones. Orgu komentaren dun, bueno, hobeto esan da, zu komentesen dun, zelan pregunteko zen duela eta aldatu behar bada, pues aldatuko zen duela edo orduen hori baiaktan agertzea zelan zuek bai zalantzan jartzen zen duen hori inan zan edo ez. No, ordene ze proposatzen duzu modifiketa... Bai hori gehitzea, zuek botatakoa. Vale. Eta horregaz aduz. Comentan que en el acta hay una parte que ellos nos preguntan. Cuando preguntamos por el horario, en la intervención termina, creo, Gander diciendo pues el tema de que lo iban a preguntar o que lo iban a mirar, a ver si se podía cambiar o no, cuántas veces, y si había que pasarlo por pleno, que se iba a pasar por pleno para hacer la modificación necesaria. El cambio de los horarios se por pleno. Sí, eso sí. Pero bueno, más que nada para que se registre lo que la intervención termina así, no con nuestra intervención. Vale. Vale, udaleko... Bueno, egiten dugu dekretutan zera ezakit. Atzo komenta zuztena dekretu dena, edo? Gero igual, puntuen, edo... Bere puntuen... Vale. Udaleko osoko bilkurak ebatzi beharreko gaiak. Bigarren puntua, Ester Caminero Espejo Andreak zinegotzi kargua hartzea. Ester izango da zinegotzi berria, Etxeberrien ordez, baina izan baino lehen konprobatu behar dira gauza batzuk. Adibidez, kredentziala, hemen dago kredentziala, gero dana, ezagutzen dugu baina konprobatu behar dugu. Vale. Alde batetik, beste alde batetik, bete baso dela dokumentu bat edo batzuk, relación de bienes eta incompatibilidades eta hori, eta ja bete du dena. Osea, que normatiba betetzen da. Eta nire partetik, dena ondo. Orduan, les decía que, pues eso, que vas a ser la siguiente concejal, pero que había que comprobar algunas cosas, que esté la credencial, tu DNI, y que haya rellenado las incompatibilidades y la declaración de bienes. Está todo correcto, entonces por mi parte ya está. Ahora Lander te dará la pregunta para tomar posesión y luego te dará posesión del cargo y desde entonces ya serás miembro de la corporación. Vale, Ester, zin egiten duzu, edo itxematen duzu zure kontzientzia gaitik eta horre gaitik zintxo beteko dituzuela zinegotzi karguari dagozkion bete beharrak eta betearaziko duzula konstituzioa estatuaren oinarrizko arautzat? Bai, bereak adan, inolako. Vale, hemetik aurrera ez zinegotzi moduen sartzen zara, así que zorionak eta ongi etorri. Ongi etorria. Vale, osoko bilkurarekin jarraituko dugu, hirugarren puntua, udalaren barne antolamenduaren araubidea ezartzea. Lehenengo puntua hor barruan, bigarren alkate ordearen izendapena aldatzea. Bueno, proposamena ikusi dozu, Joseba Calleja dala bigarren alkate ordearen izendapen proposamena. Eta, bueno, bera izango dala. Orduan, bueno. Gure partez hori abstenituko gara puntu honetan, azken baten guk hemen ez dugu parte hartzen ez erabakitzen, orduen gure partez abstentzio bat izango da. Atalean, antolakuntza informazio batzorde burua eta ordezko aldatzea. Edakizuen ez agaitzi behar izan zen antolakuntza
burua eta orain itxear izango da eta suplentea bai Joseba. Bueno, gu hemen kontra bozkatuko dugu, azken baten komente genuen legegintzaldi hasieran gobernu eta udala osotu genuenean, zelan 6-5 zinegotzi gauden herritarren ordezkaritzapean, eta ez dugu uste hori denik modurik non samudoztarrak egongo diren ordezkatuta modu ekitatibo baten, ezta? Orden komente genuen zelan representazioak imarko gendule bai komisioaren baten adibidez, mankomunitaten bai alan komente gendun, gaurko realidadea holan dalako, eta horregaitik gu kontra bozkatuko dugu. Batzorde buru izango zara? Bai. Zeatala, udalbatzaren ordezkariak aldatzea osoko bilkuraren eskumenekoak diren kide anitzeko organoetan, eudel, eta udalsarea 2030an batzorde betearazlea. Bai, hemen aurreko zeragaz jarraituz, kontra bozkatuko dugu. Artean jarriko berdin, Bai, ini berdin eta listo. Baina esan nork izango duten. Bai, bale. Udelen izango naz ordezkaria eta udalsarean be bai. Oso zubietan. Bai. Eso se manda, Sustitutos dauzu. Ez. Uste eudelen badauela sustitutua, bai itxiar uste dala. Esango nauke itxiar dala eudeleko... Vale. Laugarren puntue, behin betiko eneste Silicatos de Malpica SLU Merkataritza Sozietateak aurkeztutako kurtseko industrialdeko 1.2 lursatiaren xehetasun azterlanaren testu bat egina. Ez dakit hemen... Bai, komisioan argitu genduen apurbete gai honi buruz pasadana, eta bueno, gure partez abstentzio bat izango da. Vale. Listo. Vale, 5. puntua, 2024ko maiatzetik abuztura bitarteko dekretuen berri ematea. Bai, hemen oin arte izan dugun modunez, biurbe gauzabera esango du. Beran duen modela duzela, ez dauela astirik aztertzeko, ikusteko eta aztertzeko. Lau hilebetekoak barriro garatzen direla, korrespanau plenotatik bakarrik pasatu dira aurtengoak, da ingezko sartu ginenetik abendura artekoak, ez dire ondino paseu egin. Eta, ez dala betetzen ari, nire ustetan, legeak dinoena, ez? Lehenengo plenoan egon behar dela kontuen. Eta gero, esan da, borondatea gonezkero, askoz ere errezago ikusten dutela, astero goten dira batzordeak, eta lehen beholan egiten zen, horrein arte beti beholan izen da. Pasetan ziren komisiotik, batzordetatik eta hilero igual. Eta hombre, hilero, luzek freskoago dauz, egin nahala diakiten dugu, eta hilero igual astatu behar duguz, egon edo onda berrota barre dekretu. Eta ez, horrein, gertatu dana, 491 dekretu egin direla ez. Eta honen zer erakusten dago? Erakusten dago, batzordeak egiteko gai nahikorik ez dagoela esaten danean, dekretuz hartzen direla erabakiak eta gara. Badakit zure eskumena izango dela, baina da gobernatzeko modu baten erakuslea, talantearen erakuslea. Orduen, eta limitera eroatea duz, eta 2 hilabetero informatzea honetaz, informatzen danean, ze barriro dinot, orain arte informatu, eta, niko iluna iruditzen dira. Vale, guk komentatzea, zentsu horretan
legea, begiratu dugula bai, eta, 2 hilabetetik behin, emetik eta aurrera 2 hilabetetik behin legeak dinoen moduen paseko duguz dekretuek, eta gero, komente dozun pasan urtekoak, nik esango nuke paseta dauzela, nik uste, haituko dugu pase diren ala ez, nik esango nuke paseta dauzela ekainetik abendura egon diren dekretuak. Nik uste baina, begiratuko dugu hori. Ni seguru nau, bakarrik pasatu direla baten, eta izen dela, beste luze batak guri emonda zuzela, baina plenotik bakarrik pasatu dira baten, eta eztabaida bardin izan zen. Harridura, nik uste dut, idazkariak zendako deuela legezkoa, zer da legezkoa. Zer aurreko plenoan galdetu nizkizun, galdetu notzun gauza bera, eta, zazen duen begiratuko zendule, eta zer da legeak dinona. Ez gure dut, argumentatzeko nire urrengo interbentzio. Legeak zer dinu. Pleno ordinarietan pasatu behar direla. Hori egingo dugu, plenotik. Gogoratu gure dut hemen, zenbat denbora behar izendan hau jakiteko, hau da, guk, uste dut, okerrezpan hau, azaroko plenoan zahatu genuen ez jakuzela pastetan dekretorik. Urtarrilekoan barriro zanatu genuen. Esan genuen zelan legeak behartzen zauen horretara. Danatan esan zen duen begituko dozuela eta gaur arte pasatu dira okerrezpan hau 11 hilabete begiratzeko hori, hain simple dan diuze bat. Eske txarren ez da hori. Pasatzen hasi zarienean, beti kuestionatu da zuen egiteko modu hori ezala legezkoa. Eta erantzune danatan izan da begiratuko dugu legea zer dinoen. Gaur arte ez dozue rekonozidu, guk esaten gendune, egi ezala eta zuek zenduela legea betetzen. Entzako, hori, barriro dinot, oso larria da, zera informazioa oskutatzea, da, oztopatzea, informazioa zera, heltzea, eta horrek izen bat dauka gobernatzeko moduan. Yo creo que aquí el problema que tenemos en este ayuntamiento es que no hay un secretario titular. Entonces, es el que tiene los conocimientos jurídicos de todos los temas. Aquí los que estamos haciendo de accidentales, hacemos lo buenamente que podemos las cosas. Entonces hay muchas cosas que se nos pueden escapar en relación a las leyes. Entonces, ¿qué hacemos? La corporación por activa y por pasiva está intentando traer un secretario. No hay. Han mirado el gobierno más con diputación, en otros ayuntamientos. No hay. Claro que no se puede escapar a las accidentales muchas cosas. Entonces, ¿cuál es la solución de momento? Esto es lo que estamos haciendo para que siga el ayuntamiento para adelante. No, perdona. La solución, ¿cuál es en cualquier otro tema de consulta jurídica que tiene que hacer la Secretaría Accidental? Pues eso. ¿Cuál es la solución que hacéis? Pregunto. ¿Cuál es? Yo no sé de todos los temas. Pero ¿qué es lo que sueles hacer cuando se plantea cualquier tema jurídico o cualquier duda jurídica o cualquier interpretación de la ley? No estoy hablando de este. Cualquiera. De todas maneras, la responsabilidad también, asumo que la responsabilidad también es nuestra. Claro, ella es una trabajadora del ayuntamiento. Sí. Y por lo tanto, pues bueno, ella también se ha asesorado, porque lógicamente se tiene que asesorar. Ya hemos dicho que lo vamos a pasar cada 2 meses como dice la ley, y el tema de los decretos, pues bueno, habéis tenido cuenta porque se os han mandado todos los decretos, habéis pedido un informe por escrito y se os han mandado todos los decretos del año pasado. Ya te digo que tengo que mirarlo si por pleno ha pasado, porque no me acuerdo de todos los temas de todos los plenos, y si no ha pasado, pues si hay que pasar, lo pasaremos sin ningún problema. Ahora hemos pasado de mayo a agosto y en el siguiente pleno ordinario pasaremos los 2 meses que corresponden septiembre-octubre y lo pasaremos en noviembre y ya está. Sí, pero pues bueno. Vuelvo a repetir, o sea, ya sé que tú eres accidental y que no tienes conocimientos jurídicos para estas cosas, ya lo sé,
Es que no te estoy echando la culpa a ti, te estoy echando la culpa al tipo de gobierno. ¿Por qué? Porque esto se ha planteado aquí 5 o 6 veces, ¿no? Y la responsabilidad de que se dé respuesta a lo que se ha planteado aquí es de él. Entonces, él es quien tiene que acudir a quien sean los servicios jurídicos que sean, y decir, se ha planteado esta cuestión, que además es muy sencillo, porque quiero decir que esto no es más que una llamada de 2 minutos. Esto cualquier secretario, bueno, y no secretario, que hay un montón de técnicos de administración general con conocimientos jurídicos que te resuelve la pregunta en 5 minutos. O sea, esto está resuelto en 5 minutos, porque esto es público, o sea... Bueno, pues habrá llegado tarde la contestación, pero ya está, ¿no? Vale, pero entonces tendré derecho yo, si he tenido que esperar 11 meses a la respuesta, y habiendo planteado la pregunta al menos 4 veces, tendré derecho yo a que quede... Y otra cosa más, porque cuando se dice ya tenéis, para que se vea que es transparente, yo acabo de poner otra propuesta encima de la mesa. Y es que también se podría llegar a un acuerdo de hacer de otra manera las cosas, para facilitar el trabajo. Y es que en vez de cada 2 meses, pues cada mes pase por comisión. Y de esta forma, pues tenemos las cosas más frescas, los decretos que se aprueban más frescos, y si no hay ningún problema en que se conozcan, no sé por qué no se adopta esa posición. Para nosotros nos ayudaría. Para vosotros sería una muestra de transparencia, de poner a disposición, si no tenéis nada que ocultar, de poner a disposición de la oposición, pues lo que vais haciendo durante el mes, que es mucho, porque resulta que no hay comisiones, porque no hay temas para tratar. Sin embargo, hay meses que se aprueban pues 156 decretos, y en 4 meses se decretan 471 decretos. Entonces, eso es una propuesta que se ha puesto encima de la mesa, y si hay voluntad, no es más que decir que sí y hacerlo, porque si hay un libro de registro de decretos, como se dijo en el último pleno, donde hay que subir todos los decretos, pues no sería más que a final de mes, y en la siguiente comisión dar cuenta. Es muy sencillo. Vale. Recogido la propuesta y bueno, la analizaremos y os daremos respuesta. No sé si tenéis más dudas sobre algún decreto o... No, porque no hemos tenido tiempo de mirar 471 decretos, vale. Entonces supongo que habrá muchas dudas, no una, muchas, sí. Pero estas las iremos haciendo en el único foro que tenemos para preguntar, que es el ruegos y preguntas del pleno. Vale. Udalbatzaren organo gaineko kontrolagarea paseko gara, 6. puntua, erreguta galderak. No recibo. Bueno, así ahora Lorezainen grebagaz eta herrian dagoen egoerez. 4 hilabete pasatu dira Lorezainak greba hasi zutenetik. 4 hilabete luze begiristako ondorioekin. Herritarrek ezin izan dute gure herriko igerileku, lorategi, parke, kirol instalazioetaz gozatu ari zen. Eta egoera gaiztotu egin da. Espaloi, ibilbide, gezarleku, txakurtoki eta beste leku askotan arazoak dauzkagu gaur egun. Bistan dago, eta denon nagoen ere, herriaren egoera tamalgarria. Uztailik osoko bilkuran, diskurtso luzea egin zendun, eta gero, sare sozialetan eta egunkarietan ikusi zaitugu erantzukizuna beste batzuen gain jartzen. Kontua zurekin ez balitz bezala. Ordua da, egoerari aurre egiteko. Eta herritarrei zerbitzu guzti horiek eskaini ez izana udalaren erantzukizuna dela onartzeko eta pausoak emateko. Udal zerbitzuak dira herritarrei ukatzen zaizkienak. Eta azpikontratatuta dauden arren, egoerari irtenbidea bilatu ez izana, hainbeste denporan alkatearen eta gobernu taldearen gaitasun eza adierazten dute. Hilabete bi pasatu dira azken osoko bilkuratik, eta egoera ikusita ez zara kapaz izan bitartekaritzako hiruko batzar bat egiteko. Ikusle hutsa izan zara, ez duzu bilerarik egin langileekin. Ez zara kargutu herritarrengan izan duten eta izango duten kostu sozial herritarrengan izan duen
eta izango duen kostu sozial eta ekonomikoaz. Arduragabekeri hutsa gure ustetan, zure aldetik eta gobernu taldearen aldetik. 5. hilabetera goaz, baduzu zeu zer egiteko asmorik. Galdera, 5. hilabetera goaz, baduzu zeu zer egiteko asmorik. Herritarrak eta langileak irrikitan daude egoera honi buelta eman eta egonkortasunera bueltatzeko. Egizuzu be, orain arte egin ez dozun alegina, Zamudio Estarron onurako da eta. Komentatzea, aurreko osoko bilkuran esan genuen moduan, badakizue zelan joan den procedimientoa, lehenengo maiatzak 10-etik ekainak 10-era joan zala huelgea, gero ekainak 10-etik abuztuak 10-era arte, eta orain iraiak 6an agertu da, publikatuta Eusko Jaurlaritzaren zerrendetan, indefinida moduen presente deuriela huelga, ez? Guk zentzu horretan badakizue empleo, trabajo eta lana eta Eusko Jaurlaritzako departamentura agindu genduela kasu hau, hainbat proposamenez, eta erantzuna jaso genuen eta martxan jarri ginen. Beti ere udalaren lehenengo hilabetetan, udalaren egoera ikusita eta Zamudioren egoera ikusita, euren arteko proposamenak egon diren heinean gu ez gara sartu, ikusten dugu egoera hau estankatu dala eta hori herriaren kaltearako dala. Eta naiz eta zuk esandako guztia jakin deizuen oindala azte bi txarto espan hau gehitu dutaz eta oraindik nago itxaroten itxordu bat ematea. Telefonoz deitu dutxiet, ez toztieko duten telefonoa, e-mail bat agindu dutxiet, eta erantzun eman doztie, ostabere erantzun dut nik ordutegia jartzen, eta ez tozt erantzunik jaso. Zike beraz, nik uste dutu del gobernuak eta alkateak herrian dagoen arazoa ikusita, martxan jarri gara, oporrak bueltan, lehenengo gauza egin duguna da, hau baloratu eta ikusi zelan dagoen, teknikariek ez berbagin eta enpresagaz berbagin jakiteko zelan dagoen, eta badinotzuet, itxaroten gauzela. Baina pauso hori emon dugula. Oindala bihazte. Bai, Luzon, greba oindala da lau hilabete hasi zen. Eta oindala 5 hilabete, lau hilabete terdi. Eta oindala 5 hilabete terdi anuntziatu zen. Osea, oindala 5 hilabete terdi, hasi baino lehen haude konpondu zen, baina, gaurkora. Uztailean, zabatu genuen, udala ez zegoela ezer egin. Kontedozun guzti hori, gero zertan gauzatzen da. Hau da, zertan gauzatzen da. Eusko Jaurlaritza jo dugu. Zu badakizu Eusko Jaurlaritzak alde bakarreko zerak ezin deuzela konpondu. Eusko Jaurlaritzak medietan deu alde bietako borondatea badau. Enpresak ez dugu kidezelango borondaterik. Ez da egie, ez dakitzen zuk esan duzun hori, ez dakitzen proposamen egin direla. Ez da egie. Ez da egie. Zuk ez duzu berbarikin langileakaz, badakit ez duzu berbarikin. Ni bai indot, askotan. Eta badakit bakarrik egon direla proposamen bi. Izan zen bat hasi orduko, eta beste bat, Uztaile inguruan, okerrago zana hasierakoa baino. Osea, ez dira egon eta ez da egia gu ez gara sartzen ze proposamenak egon dira eta euren artean konpondu behar egin zeuzer da. Ez, ordurako eurek bota zuten atzera egindako proposamena lehenengo baino okerrago azalako. Ez? Eta esan dozu, gehitu dozule, e-mailak gehitu dozuzela eta ez dotzuela erantzun. Uztailetik ona, hilabete 2 pasatu dira. Borondatea gonezkero, topetan da, denborea batzar bat egiteko. Eta ez da bat be egin. Hau da, honek izan gure dut, ez dala ezer egin hilebi honetan. Eta beste guzua esango zut. Ia egunero, konzentratzen dira hemen plazan. Langileak. Eta errez daukazu. Estilara jetxi, joan baten gara, eta esan, zu, noz bat egitiki.
Baina horretarako borondatea behar da. Eta ez baloiak kanpora bota. Hemen baloiak kanpora bota baino ez da egiten. Esaten dozuenean ez dala udal zerbitzu bat. Udal zerbitzu bat ez, udal langileak ez direla. Ez dira udal langileak, ez dira ez. Badira langile surrogableak. Udal zerbitzu baten langile surrogableak. Eta horrek zerbitzu guztiak udal zerbitzuak dira. Eta erantzukizuna udalarena da. Eta pliegoak ataratzen dituena udala da. Eta ordaintzen duena udala da. Eta orduen, ikusite ze eragin dekononek herrien, udala da erantzulea zerbitzu hori ez eskaintzea dena. Eta orduen, bere aldetik dagoen guztie ipini behar dugu, eta dagoen guztie asko izelei edo ezebez. Eta kasu honetan izen da ezebez. Ze 5 hilabetetan ez batzartzea. Langileen ordezkarikaz hori da utzikeria. Guk komente dugu ja zein lan gure posizioa eta horregaz aurrera botako dugu. Bai. Hurrengo gaia da polikirolderiko monitore baten ingurukoa. Polikirolderiko monitore baten egoeraren inguruko salaketa egin nahi dugu. Badugu, Zamuriokoa den monitore bat, polikiroldegian lanean orain 20 urte inguru eroango dauzena. Bere lan orduak gero eta gehiago murrizten ari zaizkio. Eta lan orduak gehitzeko polikiroldegian aukerak egon diren arren, ez zaio lan ordu koporu hori igo. Jakin nahi dugu zergaitik herriko pertsona bati horrelako tratu eman behar zaio, baldin eta bere funtzioak ondo betetzen baditu eta bere lan ondo egiten badu. Badakigu zuekin bilduta egon zala, uda baino helena gurekin ere bai egonda bilduta, bere egoera oso zaurgarria da, oso bapuleatua sentitzen da, ez azkeneko hilabetetan, baizik eta azkeneko urtetan, zen hau urteetan zehar degradatzen den egoera bat da, poliki orduak murrizten ari zaizkiolako, eta berarengan eragin handia eta oso zuzena dauka. Orduan jakin nahi dugu zer dela eta hori, eta zer egin behar duzuen egoera hori konpontzeko. Bai, beragaz batzartuta egon gara. Utzat bai egoera larria da, horregatik beragaz batzartuta egon da. Eta pliegoa kontratazio moduak egiten dozkun arabera, usten dozkun arabera, pentsetan dugu urritik aurrera beran egoera aldatu behar da. Dano dakigun modun, pliegoak dauz, kontratazioak, eta hortze bai badago enpresa bat kudeatzen duena kirol zerbitzu horiek, hemen herrian ematen direzenagaz. Beraz, abenduan bukatu egiten dire kontratazio hori, barria ingo da, eta benan egoera hobetzea saiatuko gara aldan neurrian. Bera proposatzen zuena, legeak edo kontratazio bidea ez dugu onartzen zuke, ezin da zu beran ordutegiak handitzeko, ez dakit, paper bat ekarri, bolondez batzuk joango direzela kurtso horretara, ez da gure eskuetan erabaki hori hartu behar gain. Kontratazioa dauen pertsonak erabaki zuten ezala justifikante bat, justifikazio bat aurrera ateratzeko kurtso hori. Baina alden neurrian urtarrilarako beran egoera saiatuko gara aldatzea, ondauzen pliegoei begira. Baina, ez aiztu pliegoak eta zuek egiten duzu zela. Ados, ez dugula hartuten lehenagotik, berak aurkeztu zeuen dokumentazioa kurtso bat emoteko ezala onuragarria. Kurtso hori ateralizateko eta lan orduak aurrera. Guari gara hitz egiten urteetako degradazioa, Ados, alaitz. Ez da, esaten dugun modun, ekainetik hartuten dugunetik eta itziar guk beti esaten dizugu moduan, eta alden aurriak saiatuko gara urtarrian beran egoera aldatuten. Ondela urteetik badator, ados saiatuko gara urtarrian gure esku dagoen guztia aldatu alizateko. Baina argudio hori orain zuek zaretenaren argudio hori mesedez ez aitatu berriro? Ze lehen esan egon beste partido politiko bat? Zuek izan zarete hemen zaudetenak eta jonen realitatea ez da azkeneko urtekoa. Hori da, aspaldiko urtetako kontu bat izaten ari da. Gugaz batzartu da neinean, saiatuko gara, benetan guretzat bai
preokupaiten dozkulako beran egoera bebai, eta alden neurrian urtarrilerako espero dugu, beran egoera aldatu alizatea. Bueno, ere bai, erotar batengatik aldan guztie. Espero dugu alan izatea, eta berak hori bizi ahal izatea, eta bueno, honi jarraipena egingo diogula bebai, bale? Guzti zatoz. Bale, urrengo gaia da bideko etxe eta ingurua. Utzikeria da nabarmena gure herrian, eta ez bakarrik Lorezainan greba delata, Aspaldiko partez hori da entzun eta jasotzen dugun herritarren partetik. Jakin nahiko genuke, zergaitik dugun horrela herriko zonalde hori, eta zein maztasunarekin egiten zaizkien jarraipena urrengo zonaldei. Printek inguruko bidegorrian zehar dauden paperontzien egoera penagarria da, eta eramatzate apurtuta hilabeteak. Beko partetik, poltzak jausten dira, eta zikinkeri guztia hon egoten da. Animaliak ibiltzen dira handik, ez etxeko abereak bakarrik baizik eta inguruko abere guztiak, bakizue basurre bajatzen direla, bueno, orkatzak eta bai. Pipikanari ez zaio mantemendurik egiten, 0. Atea apurtuta dauka, ezin da itxi, baina ez itxi behin betiko txartel bategaz zabaldu alizateko, baizik eta txakurra bertatik ez urteteko. Zuloz beteta dago lurra, txakurraz duzunentzat tontakeri bat izan alda, baina bertara joaten garen nontzat argitza da. Zengabaz ez dago argitasunik, orduan txakurraren bila joan barbaztara edo zuloetan hankasartu eta okertzen dituzu orkatiak. Eta behin baino gehiagotan gertatu izan zaigu. Ez da inoiz desparazitatzen, bertan animaliak egoten dira. Eta etxeetan ditugun animaliak badituzte beraien jarraipenak, desparazitazioak eta bar. Baina nik uste dut udalak horrege bai, badaukala erantzunkizun handia. Zen guk, jabeok badaukagu, baina udalak ere bai badauka. Ze bertan, txakurrek txisa, kaka eta bar egiten dituzte. Osa, imaginaizu ez delako infekzio fokoa izan daiteke. Bertan dagoen etxola apurtuta dago. Poltzen dispensadore bat dago, baina sekula ez dauka poltzik. Arrazoiak desberdinak izan daitezke, baina hori da daukagun errealitatea. Parrillen ingurukoa zikin egoten ohi da. Inguruko paperantziak gainezka daudela. Bai, izan daiteke jendeak kanpoan ustea, baina batzutan tokira eramaten dituzte eta gainezka egoten da. Parkean dauden komun publikoen egoera nazkagarria da. Nazkagarria. Ingurutik pasatzean, handik ibiltzen garenok egunero, txisa usain itzela egoten da. Kaka usaina ez da nabaria, baina txisa da terrible eta beroarekin jasan gaitza. Eta askotan, ez esaterren gehienetan, apurtuta egoten da. Komun publikoaren alboan dagoen iturria urteak itxita dago, ez dakigu zergaitik. Bertan, txakurrei ura eramateko oso aproposa da, ezin da erabili. Dinot txakurrei ura emateko, baina izan daiteke bizikletan etortzen dan bat goitik bera bazaz, beteta dagoela, bere oinak edo, ez dakit, garbitzeko, erabilpen anitzak emanen zaizkio, ez? Bizikleta garbitzeko gunea eta konpontzeko erabiltzen den toki hori, erabilera guztiz mugatua dauka. Zabaldu zen helburu batekin, erramintatzu batzuk egon ziren, jendeak lapurtzen ditularen aitzakipean, ez dira berriro ipini, baina garbitzera ere sartzea ezinezkoa da. Ze ura ez da zurgatzen. Dago kriston pantanalan montauta. Benetan, dala, baina negargarria. Eta zorionez herrian baditugu txerrendulari pilo bat. Ze da kirol bat, gero eta jarraitzaile gehiago duena. Baina bere baldintza dira tamalgarri. Gauetan, bideko etxe parkeko argiak amatuta egoten dira. Horrek suposatzen duenarekin, ze oso zonaldi zabala da. Harriak dauztoki batean oso handiak, enpresak daude, jendeak aurrera eta atzera egiten du. Gizonezko zein emakume. Hori izaten da, gune beltza baino beltzago. Ze oso bakartia da, zonalde hori. Bakaro, argitasunik ez dauka, are bakartiago bilakatzen da eta bildurgarria ere bai.
Eta honekin batera, Arpetzen ebazerretik albotik industriagunera pasatzen den bidezka, horrek, hor dago bidezka bat, eta gero beste bat erditik doana, Paletzel Txori herrien amaitzen duena. Horrek ez dauka inolako argitasunik. Eta gabetan eta goizaldetan jendea joaten da lanera. Eta hor ikusten dira emakume pilo bat bakarrik. Korrika batean pasatzeko gune hori. Ostras, eta daukagu bertan, osea, ez da zelan egon daiteken egoera horretan, eta luze dara magaiak, Hona ez ditugu ekartzen, bueno, argitasun puntu hau ez dago, ez. Zeskila, hilabeteak dira horrela daukagula zonalde hori. Orduan, uste dut direla, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 puntu egoera tamalgarrian dauzenak. Eta ez dut ulertzen, zela Zamudioko udal batek hola neukit dezaken egoera horretan herria. Orduan, guk jaso izan ditugu herritarren iritziak, kesak, eta hona da ekartzen ditugu, bihar bertan konponbide bat emateko. Lehentasuna dira. Vale, bueno, le comenta su alaitz papeleran asuntoa, papeleren asuntoa haitik jakitun gauz, ganera aurrekontu batzuk eskatu eguz aldatzeko, eta bueno, badaukaguz zerrendatuta zenbat papelera behar diren bideko etzen, ez bakarrik pipikan alboan dauen papelera beste batzuk bai uste aldatu behar direla. Gero, pipikanen asunto hori, bueno, nik uste dut bai, desparetzitazio kontu hori bai, bakoitzan ardura bai badala. Azkenan txakur bat badekozun, bueno, danak dakigu, egoera honean euki behar bezula, eta hori uste dut ezin dela udalaren erantzunkizuna eukian sartzen diren txakur guztiek, egoera honean egotea, eta orduan sortzen da. Ulertu dut. Guk txakurrak baldintza honetan ditugu, bizuetan ditugu, eta desparazitatu egiten ditugu dano, gure beharrez. Nik ez dakit zelan dauen bakotzan txakurre, zu bakizu zelan dauen herriko txakur guztiek. Jodanek daukate jarraipen bat, egiten zai, ez dira baserritan. Batzuk bai eta beste batzuk ez. Zuk ez suposatzen dut ez dakizula nire moduen beste txakur batzuk zelango egoerantan edo zelango kontrolaraten deurien, ez? Zu egingo duzu zurea. Bueno, eta ikusten dudana txakurren munduan orokorrean ibiltzen garenok, gurekin bizi dira eta normalean ohikoa hori izaten da, beren jarraipena egiten zaie. Baina, bueno, hori bakoitzaren ardura da, eta ni horretan ez nahi sartzen. Udalak egin behar duena hori ere bai gune hori bermatzeko baldintza minimo batzuk betetzen dituela. Eta ez da egiten ez ez. Horantxe joan ez esaten. Gero komento zue bai zuloak eta bueno, atea apurtuta dagoela eta boltsak ez dauzela eta bueno, han egoten dan leku bai, aterpe bat egoten zala eta bueno, apurtuta dagoela edo komento zu ez. Nik gogoratzen dut, hau, behin dago baino gehiagoetan aurreko legaldian komenta izan dugula, bueno, saiatuko gara egiera proposamen onak direla kontuan ukiteko, badakigu bai komunak eta komunak daukan arazoa, argiak daukan arazoa bai teknikaria bertan dago, seguri bai heldu asku eta horregaz gauz, bizikleta konpontzeko egoerarekin eta komunako egoerarekin jakin badakigu eta horregaz bai oindala bitzi egon gara komentatzen hor dagoen arazoa, base gainera sarritan urrek gainezka egiten dugu eta ez dakigu ze arazo dagoen teknikariek dabizaituten komunari dagokionez eta bizikletan kontuari dagokionez. Pipikanari dagokionez, azken aldian konpondu izan dugunean eta boltsak eta dana ondo jarri dugunean, bueno, zoritxarrez ez dugu irauten denpora asko egora horrean. Uste da, aurreko legaldian behar komenta izan dugun gai bat izan da, ze konpontzen dozuz gauzek, atea eminten dozu herritar txartela sartuteko eta bar, eta horrek ez dugu aguantetan
Bueno, alan dabe, uste dut gai bat analizeko dugula, aber zelan aldogunin, gauzek iraunduteko, ikusko dugu zenbat iraunduko duguen. Bueno, uste dut proposamen honak direla eta kontu nukiko dugu zela. Vale. Urrengo gaia da Funbisa enpresa. Zein? Funbisa enpresa eta inguruko zaratak, usainak eta keak. Ez da gai berria zuentzat edo elitzateki izan beharko. Zaratak eta usainak izan duzu? Bai, dana. Sí, esto, ya. Bai, Artezene Baserritik eta Zamudio auzogunen etxebizitzatik metro gutxitara kokatzen den lantegia da Funbisa. Lantegi honetan gau eta egun lanean dihardute eta bete atea zabalik dutela egiten dute. Guzti honek zaratapiloa sortzen du. Eta egunean zehar, auzokoak zarata horiei ohitu egiten badira ere, gabeko isiltasunean zarata areagotu egiten da eta ingurukoen deskantzua galerazten du. Zarata ezberdinez gain, usainak eta ke ezberdinak hortik ateratzen direla ikus daiteke. Beraz, ulergarria den bezala, hainbat gaik arduratzen gaituzten lantegi honen inguruan. Herritarren osasuna izanik erdian kokatzen den premisa. Lantegi honen inguruan, behin eta berriro hitz egin badugu ere, orain zein aurreko legegintzaldian ere, udaletxe bezala pausuak eman badira, ez dugu horien berririk izan. Honek, udalean guztiz geratuta dagoen gaia dela, ondorioztatzera eramaten gaitu. Edo behintzat, merez izan duen trataera ez diozuela eman. Komisiotan zein osoko bilkuretan lantegi hori zein baldintzetan lan egiten duen galdetu izan dugu behin eta berriro. Eta udaleko teknikoekin ere gaiaz hitz egin dugu. Denbora aurrera doa. Eta zuen partetik ez dugu inolako erantzunik jaso. Gai honi garrantzia eman diozue? Zer egin duzu orain arte auzoko horien bizitza kalitatea hobetzeko? Zaraten neurketak egin dira? Kearenak? Zeo zer barririk badago gai honen inguruan? Jakin badakigu, herriko auzoko ezberdinak ere, gai honek kezkatuta udalera hurbildu direla, eta beraien kezak idatziz adierazi dituztela. Hau jakin dugun bezala, badakigu ere, kezak sartu zutenetik urtebete pasatu dela ere, eta oraindik ez duzuela inolako erantzunik eman. Ez idatziz, ez ahoz, ez kaletik, arazoa agongoz balitz bezala. Kezkagarri iruditzen zaigu gai honen inguruan guri inolako jarraipenik ez egitea, baina herriko jendeari inolako erantzunik ez ematea ezin dugu lertu. Zergaitik ez zaie erantzun bat ematen herritarrei. Beraiek baldintzak betetze dituzte, idatziz betetzen dituzte beraien eskaerak. Zergaitik zuek ez dituzu erantzuten. Zertarako nahi duzue jakin herriko jendeak zer nahi eta behar duen, edota zer pentsatzen duen, gero inolako kasurik egin gabe erantzunik emango ez badiezue. Baditugu, parti eta konpainia martxan, eta benetan posten garela, bai hau ikusita, sinesgarritasun guztia galtzen du behintzat nigan. Eta nuke nahi, baina momentu solan bizi dut. Labur bilduz, lantegi honen egoeraren berri izan zenutenetik, egoera hobetzeko zer pausu eman dituzuen jakin nahi dugu. Zamudioko auzokideen osasuna eta bizitza kalitatea bermatzeko zein pausu emango dituzuen. Eta azkenik, herritarrei ematen diezuen tratua salatu nahi dugu. Beraien kezkei ez erantzutea, ez zaigulako zilegia iruditzen. Arduragabekeria delakoan gaude guztiz. Vale, bueno, Funbisa enpresa honegaz, aspaldi konjuntu bat da, egia esan. Guk be teknikari digaz gabiz gai hau eramaten, eta jakitun nau enpresagaz berbagin deuriela eta txarto espan hau medizino batzuk bebagin deuriela.
konprobatu behar dut, bueno, nik nire proposamena izan zen, hori, saratan medizina bat itea, eta bueno, horregaz aurrera, informe bat preparatea enpresari aginduteko horren erantzunekaz. Egia esan da, momentu honetan teknikaria, hau eramaten duen teknikaria porretan dau, baina bueltan dagoenean, gure dauzue, eskatuko dut pausuz pausu emandakoa eta emango datzue. Eta alan dabe esatea, presente deurien personakaz harremanetan gauzela eta jakitun dauzela aretariko persona batek sartu zeuela eta ni beraz harremanetan nagoela jakiteko, guk mundu guzen pausuek, itxaroten nagoela informe hori aginduta enpresara, medizina ustot insala edo egiteko dauela eta informe bat aginduta enpresara eta hori auzokideak badaki. Beraz, behin baino gehiagotan kalean topatu naz eta jakitun dago. Así que, igual zuk daukasun personal kontaktua eta nik daukaguna desberdina da. Ez que desberdinak dira auzokideak, Bai, horrek ez gure esan, guk ez gabizenik zebe egiten eta ardurak aberia danik. Guk gabiz gurea egiten, eskatu dautze gure bai teknikariei aspaldi gai hau beregan hartuteko eta itxaroten gabiz horretara. Baina badinotzu teknikari alduten danean, eskatuko dautzetela ia ze gauza egin dautzien kontu honegaz eta komentatuko dautzutu. Bale, Lander, esaten duzunean kalean hitz egin duzula pertsona horregaz eta horrekin ja arduragabekeria ez daukozule, mesedez, horrek ez du adierazten. Ez duzu arduragabekeri bat ez dagoenik. Gauza bada kalean topatzea, kaixo zer modu, eta bai, bagabiz, hori esatea ez da ezer. Hori da, estamos en ello, baina pasatu da urte eta piku. Eta pertsona nik bi dakitez gutxienez. Idatziz biek egin dute, eta ez batak ez besteak ez du jaso idatziz ezebez. Orduan, hor dago zuen erantzunkizuna. Zuek eskatzen dituzun bideak martxan ipintzen badituzte haiek eta erabiltzen badituzte herritarrak moduan, zuek udala moduan bera daukazue. Hori da zuen beharra, erantzutea era berean. Eta hori ez abizi egiten. Kaletik pote bat hartzen dagoela komentatza gainetek, hori ez da. Hori ez da serioa. Orduan, konkretuki batek egin zuen komunitate osoaren izenean. Komunitatean ez daukagu horren erantzunik adibidez. Orduan, pote hartzen gauzela komentatzeak horrek ez dauka seriotasunik, bale? Eskatzen duguna da, idatziz, jendeari erantzutea merezi duen bezala. Eta bai, eskatuko dugu eta nahi ditugu teknikoak egindako jarraipen guztia, guk ere bai jarraipena egin ahal izateko. Eta ez daiten geratu, herritar batek esaten dit, ez niri esaten dit, ez ikusiko dugu eta guk jarraipen bat egin gai horreri. Bale? Ni gauza bat egin dure. Zuk uste duzu neurketak egin behar direla ikusteko enpresa batek atea zabalik prentsakaz beharriten duenean neurriak hartzeko? Ni ez hartuko teknikari baten lana. Ez da teknikari baten lana. Hau da, ni seguru nau, Zamudion dauen edozein taberna, goizeko ordu bidetan, atea zabalik dauela, musika jartzen badeu, ertzaina etorriko jakola eta esango etzola. Edo izi behar dozu atea ondo insonoriz eta badeko zu. Hau da, taller horrek, ez tekniku baten lana ez da hori, bakatu. Taller hori ez da pentsatuta ateak zabalik lan egiteko. Orduan, hori da, medida, pum, al momento. Beste guze mataia, gero, ateak zarratute, zarrata egiten duguen, ez dakizar, ez dakit dure. Baina, ateak zabalik lan egitea prentsakaz, hori, esan medidatik ezer, automatika. Ze hori, guztiz ilegala da, jakin behar dozu. Ez da teknikori behar hori jakiteko. Vale, nik ja komento dut ze prozedura jarraituko dugun eta horregaz aurrera botako dugu, así que... Eta... Akatea zuzara, Bai.
komento, ja... Erantzukizuna hori nik esan dutzuten horretarako ez dela behar teknikurik, hori betearaztea. Vale. Ja, komento zein jarraipen ingo dugun Eta guzti honetaz abisatuko gaituzu bebai komisio batean, etorri bargara berrirona osoko bilkura batera galdetzera, zekaro, bilabetera urterdia pasatzen da, eta gero beste urterdia, eta gero etorriko da beste alkate bat, eta esango dugu aurrekoak egingo zuena, baina bengoak, orduan guk nahi dugu freskotasuna erantzunetan, eta izatea gaia ari konponketa bat emotea, alik eta azkarren. Zen holan dara maguz urteak, Eta bertan bizi ezareten ontzat berdin zaizue, baina ingurua ez da ondo bizi bertan. Bai? Orduan, azkartasuna eta agilidadea mesedez. Amerika Ebreazamente eta hori frontoiko eta kultura etxeko komunen inguruen beste batzutan beha aipatu izan dugu, baina frontoian obra izanean, kanpokaldean komun bat ekin izan, eta honek aukera moten du komun publiko bat eukiteko herrien. Eskola, kultura etxea da nagoen bebai, bardine pasetan da. Eskatu gure gendun, aurreko batzutan eskatu izan dugun moduen, eta hu parkean ekin izan komunen moduen, osabalik itxiteko herrien dauzen pertsonak behar izan ez gero horrek erabilteko aukera eukiteko. Hau denbora luzatu da eta duela gitzi eraiki diren baino publikoak itxita daude eta bere funtzioa bete beharrean balperri galutako baliabide bihurtu direz oin arte behintzat. Holango oinarrizko zerbitzuetarako sarbiderik ez eukiteak eragozkena da, gure bizilagun eta bizitarientzat bai. Bereziki jende asko biltzen den ekitaldi taunetan, baina baita be egunerokotasunean. Baino horiek jendeari irekitzea, gure udalerriko bizikalitatea hobetzeaz gain, komunitatearen ongizatearekin dekogun konpromisari buruzko mezu argia ere bidaliko luke. Beraz, komun horiek irekitzeko aukera ebaluatzeko eta horien funtzionamendurako beharrezko neurriak esartzeko eskatzen dizuegu. Zeu zer baloratu dozu honen inguruan? Bai, eta pentsetan dut askar zabalduko direzela bakarrik gauzuen momentu honetan ateak egokituten zabalik mantenidu edo izteko muelle bat ipintea falta jakie eta ez dakin askar ingo den ejekuzio bedau dauz horiekaz lanean eta ordutegia apurbet uste eta marretara arte erabakia hartu zala, eurek be baloratuta, garbiketa zerbitzua bai martxan dau, eta bakarrik da momentuz atea egokitzea zabaldu izateko komunak eta noskidan operar izateko. Funtzionamendu zer izango da, bakarrik herritarrentzat txartelagaz edo zabalik danontzako? Esate batzut erabakia, ez da hartun da, izango zana egokina uste dugu guztiontzat zabalik egotia izango zan, danoi aukera emotia, hemen ez dakit, jenta etorten dalako frontoira jokatzera edo Camino Santiago ibilten direzenak, ez daude bai hemen zabalik egotea baten zerbitzu garbiketa eukin da, bermatzen dugu hor garbitasuna gongo dala, ez teko guinolako arazorik iztea edo ez dakit, edo komertxetara non hori etorten bada, konpretan edo ez teko guinolako arazorik. Bai, atak egokitu behar direzera. Eta hortan bai. Eta, garbiketan kontua. Eta, garbiketan kontua hori jarrikatuta hauelako, gauzate kontukaz, bai. Kutsako posgarri da, hemen bota genuen proposamena baloratu izan da, eta herri zerbitzua bezkentzeko aukera eukitea. Recientemente se ha notificado a varios vehículos aparcados en el parking, ¿vale? La notificación de que si no se movían los coches se iba a sancionar. Entonces, se quedó que se iba a mirar varios sistemas para controlar los horarios del aparcamiento y una de las preguntas era esa, si ya se ha decidido qué tipo de modelos iba a seguir para controlar esos horarios. Y segundo, en esa nota se ponía también que se iba a sancionar. El tema de la pregunta es cómo se puede sancionar cuando no hay una ordenanza todavía en vigor.
Vale, respecto al tema del parking de la Cultura Etxea, como comentamos en aquella proceso de participación que hicimos, nuestro objetivo era regular el parking de la mejor manera posible. Hemos instalado unas cámaras que dan acceso, o sea, que sabemos la entrada y salida que tienen los vehículos y la frecuencia con la que se mueven. Tiene un control horario ahora, solo ahora de esas 72 horas que está marcada ahora, porque efectivamente no hay una ordenanza. Y bueno, lo que queremos conseguir con esto es pues que la gente empiece a notar que ese parking ya va a estar más controlado, que no se va a poder dejar ahí el coche y tenerlo para sécula. Y bueno, nuestra idea es otra de las ordenanzas que tenemos pendientes. Estamos con otras ordenanzas. Como sí que comentamos la semana, en el pleno anterior, hay unas cuantas ordenanzas que estamos trabajando y bueno, esta es una de ellas, pero que todavía la están redactando la parte más jurídica, pero... Porque luego también estamos valorando, ¿no?, el horario de todos esos coches, de lo que salió en esa participación, que no había datos en ese momento del uso que tenían los coches que estaban ahí, el tiempo que estaban, porque lo que tampoco queremos es tener un parking vacío, ¿no?, que pasemos y no haya coches en el... Entonces yo creo que también para valorar la conclusión que salió de esa consulta hay que ver también qué uso se le está dando al parking, que el sistema nos da esos datos de ocupación, qué de plazas libres hay, la rotación. Entonces, pues para entiendo tomar que el la sistema que se decisión va a del controlar va a horario... ser el de las cámaras y controlar el sistema de entradas y salidas. Sí, en un principio, a ver, lo que estamos haciendo es sin barreras. El tema es que lo analizamos y el tema de poner las barreras pues nos iba a llevar a muchos problemas de vandalismo y que en un momento dado, porque debe ser frecuente que la gente se agarre de las garras, empiece a jugar de toda para arriba, se atasque y luego tengamos problemas y a ver quién da el servicio de tener que sacar un coche a las 2 o 3 de la mañana. Entonces lo que hace es una lectura de matrículas, el vehículo, entonces sabe la matrícula a qué hora ha entrado y a qué hora ha salido, porque tiene una entrada y otra de salida. Entonces con eso podemos ver a la hora que ha entrado y a la hora que ha salido, y el mismo programa nos determina las horas que ha estado, a qué hora ha entrado, a qué hora ha salido, y bueno, nos determina también qué ocupación tiene, cuándo es la mayor rotación de las personas, cuándo una persona ha entrado y ha salido. Pues bueno, eso nos da una información para poder, como dice Itziar, pues tomar la determinación, es esa ordenanza de determinar y regular el horario con esas cámaras. La regulación de ese sistema, ¿quién la va a llevar? El policía municipal. Local. Bueno, otra... un segundo, José Luis. ¿Tenéis la valoración o el chostena del proceso participativo? ¿Unos sondorios o algún informe que se hizo? Si nos lo podéis pasar para mirarlo. Yo creo que sí. Apunto aquí. ¿Lo apuntas tú? ¿Lo apuntas tú? Sí, si me conecto lo mando ahora. Sí, bidaltzen dut zuete. Pero bueno, hemos dado un primer paso con las cámaras y lo segundo ya será regular la ordenanza cuando veamos que efectivamente, a ver, cuando es mayor, que nos den datos también eso, porque podemos pensar que para nosotros lo mejor es una franja, pero al final la gente se mueve y eso te determina cuándo se usa y cuándo no se usa. No, lo más decía eso, como estaba ahí que estaba en duda de qué tipo de sistemas iba a poner o no, al final se ha decidido por el tema de las cámaras y el tema del control, programa de entradas y salidas, ¿no? Sí, pero de momento eso no tenemos un horario como salió en el proceso, queremos analizarlo también por eso, por lo que te digo, que al final la rotación de la gente es la que va a determinar, porque poner un horario en que la gente no lo usa o al revés, pues no tiene ningún sentido, entonces pues queremos buscar eso. Sí, muy bueno, que no tengamos al comercio, saber que en horario de compras y demás hay plazas suficientes por si vienen a hacer compras, pero necesitamos hacer una lectura de datos. Llevan desde finales de agosto en funcionamiento, que tampoco es un mes, ¿no?, que se sepan los datos reales a partir de septiembre. Para valorar los datos que ven las cámaras, ¿no? Y el empezar a hacer avisos de posibles denuncias no es contraproducente si no está hecho el estudio y la ordenanza. Es decir, no sé. Es que no sabíamos que habían dicho para sanción, porque nuestra idea no es para nada sancionar, porque no puedes hacer nada. No.
Nuestra idea no es... Igual es contraproducente. No, pero bueno, todo el mundo Queremos un solo poco creo que reeducar. hay un coche, creo, Sí, ahora mismo. ahora mismo sí. Pero antes había, ¿Cómo? ¿Perdón? que creo que solo hay un coche que ha pasado de más de 72 horas. Hoy. Bueno, hoy o ayer, vamos, está. Las pasa bastantes, pero yo lo que quiero... No, Hola. no vas a entender. Ya dices, por si acaso la Yo lo gente que ve quiero- Sí, ahora se va a acostumbrar a las 72 horas. No, yo lo que quiero decir es que si tú le pones a un aviso de que no puede estar más de 72 horas, no sé, pero ven que al que pasa de 72 no le pasa nada, porque no lo puedes hacer, porque no tienes la ordenanza, La ordenanza. pues que igual es contraproducente, o sea que... Hombre, lo que aceptar queríamos esos era un casos poco también- antes de- Bueno, Alex, pero también, o sea, nuestro objetivo no es recaudar, sancionar. Yo creo que puede, Es un poco, creemos en el proceso que sea un poco reeducar, o sea, que vean que hay un control. Recordad que estoy diciendo que puede hacer el efecto contrario. Es decir, que la gente vea que no pasa nada, porque no puedes hacer nada, ¿no? Y entonces... Sí, lo dejo pues, bastante. Sí, pero cuando esté la ordenanza sí, hacer eso, pero que igual nos hemos adelantado en el proceso ese de avisar y eso, porque luego... Pero entonces, no, pero no, necesitas datos reales del parking y No, no, lo que eso hemos sí, conocido de Sales... A la consecuencia va. Sí, A la sí, tipo de sí. consecuencia Pero que quiero se decirte adopta. que hemos hecho, o sea, tú necesitas ir avisando para que la gente Cebollas sepa que se está Bueno, grabando. Es yo- que si no estamos en la misma situación, si tú, o sea, hasta ahora sí que hay datos y de hecho cuando las cámaras empiezan a funcionar, en el primer día de los que funcionaron 23 vehículos en un parking de 74 plazas estacionados que no se han movilizado. Jo, si no empiezas a avisar, no vas a empezar a recoger unos datos reales del parking, porque la gente va a seguir esos 23 vehículos, Pero Alex, por los no datos está que nos haciendo daban, van a seguir pero si yo entiendo lo que Sí. quiere decir, Vale. Es que pero puede- quiero que él entienda que las explicaciones o sea, quiero decirte que no ha sido una reunión, porque te dejas también asesorar por la gente que entiende, desde el el que ha instalado las cámaras, ha habido reuniones con la policía municipal también para tomar ese tipo de decisiones. Vale. Necesita recoger datos reales que tienen que ser así. Nik ez dinot honen izen behar da, estanik. Claro. Nik bakarrik esan dutena izen da, barriro gertatu likela Hori. gauza bera. Horregatik ordenantza- Zara bat ezer pastan, eta barriro gertatzea hori... Hori, horregatik ordenantza ezin da denporien, ordenantza badau ia eginda. Baina ordutegia, egia da, osea, zuek egon zineten gainera tailer horretan, ordutegia nahiko murriztua urten zan, han aprobasana edo han herritarrak eta komertzianteak esan zeuriena. Konparatzen badugu oin, ordutegia han utzi zirezen ordutegiak. Oin, efekto horregaz gabilena lortuten kotzea mugidute, eske gertalda, parkina utzik behitute. Eta hori be, nik uste dut, inorbez ez dugula gure. Ez gu ez herritarrak. Orduan, horregatik horretarako ordenantza hain badau, baina hain badau ordutegi, ez dakit murriztua, han tailerrean urte esan ordutegiagaz. Ordutegi hori zuen proposamena izan zen, eta gero horren gainean aldaketa oso txikia proposatu ziren, baina hasiera baten zuek eskaini. Baina murriztu, pentsetan datuek, baina baten hori jasota, aztertu behar da errealitatea erabaki hona hartuteko. Ez azteko ez dakit zorabiatzen oin ordutegia, utzik ikusten dugu parkina, aldatu behar dugu ordutegia, baina egia da epe laburreko erabaki bat izan behar dela, ezin dugula hilabeteko epean itzi, segertan lalesek esaten dagoena, jentea ikustea efekto kontrarioa. Ordenantza inda dau, bakarrik da erabakitzea datuekaz, ze ordutegi emango jakon, baina datu batzutan oinarrituta. De las formas, ¿desde cuándo están en funcionamiento las cámaras? Desde finales de agosto, De agosto, diría yo. te diría ahora Porque a 20 principios igual son unas fechas que no 4 de agosto que no son reales, nos estamos No, en es que septiembre. Porque puede que haya pasado que gente que se ido de vacaciones, ya sé que no es eso, pero igual haya dejado ahí el coche y claro, las reales pueden ser a principios de ya en estas fechas que ya En sí estas hay fechas, sí. una circulación, esas primeras fechas de 23 pues puede que coincida que... Sí, Por eso bueno, nuestra- tampoco son tantas las que te van a variar porque estamos hablando de pocos días de agosto, por eso se ponen en funcionamiento en esa fecha. Pero bueno, por eso queremos esperar y Claro, sí. para hacer un Galdera bat, análisis. hori datuen zelan dabile egiten, zen enpresak edo zelan zabizi antolatzen? Polizia municipalak udaltzaingoak hartuten dut euren arduri da. Eta abizu ez dagoen behar hori grabetan dabilela edo? Ez dakite, preguntetan dut. Nik uste dut, bueno, kamarak jarri daurienak, Eurek adituek direz, empresa, no, pero yo creo que esa empresa tiene como un marco, o sea, está dentro de la normativa y o sea, está dentro de lo que O sea, está llevando una empresa. Sí, la cámara tiene una ley de, bueno, tiene protección de datos, Eso digo.
Horregatik, también por ¿Sector? la policía. Romo Telecomunicaciones. Romo Telecomunicaciones. Yo, solo una apunte, Alex. ¿Y tú no crees que si tenemos la ordenanza y no sancionas es cuando la gente puede hacer más uso de eso que tú dices? Sin más. O sea, si tú tienes una ordenanza y estás avisando pero no sancionas, la gente piensa anchas Castilla. Si tú tienes la ordenanza, y tienes ya la herramienta para gestionar y para denunciar y para cobrar y para todo, que regula el uso, lo avisas, lo haces público y tienes que sancionar directamente. Porque mira... luego nos acusará de que no aplicamos. No, porque mira, lo que tienes que hacer es una campaña de que la gente sepa cómo es el funcionamiento. Porque mira, la zona de bajas emisiones de Bilbao, que ha empezado a denunciar esta semana, está puesta desde hace 6 meses. Y durante 6 meses lo que se ha hecho ha sido una labor de concienciación para que la gente haga un buen uso de esto. Y esta semana se ha empezado a denunciar. Pero con una campaña de información y bueno, sin más. Bueno, nosotros vamos a esperar lo que os he comentado y en base a eso pues tomaremos... Siguiente pleno volveremos a preguntar para saber un poco cómo va, para no decir que se sabe que preguntar. Hombre, esperemos que pase antes la ordenanza, José Luis, esperemos a pasar la ordenanza con el siguiente pleno ordinario. Nuestro objetivo es aprobar. Para conocer esos datos, que de todas maneras si se pasa antes, pues... Vale, es nuestro objetivo, vamos. Bueno, otra pregunta que querían que es el estado del Carrejo, de lo que es el tema de la Nagusimechea. Sí. Porque también nos han comentado algunas personas mayores que el estado está en malas condiciones y que sobre todo cuando llueve pues que se forman charcos y ven peligros de que con las edades que tienen, que bueno, todos en general, que también puede pasar a mí, que hay algún tropiezo o algo, haya alguna caída. Entonces era saber si estáis tomando alguna decisión a la hora de acondicionar, ponerlo bien o no está ese tema. Vale, respecto al Carrejo, creo recordar que tenemos algún presupuesto para la reparación, sí. También tenemos un presupuesto para reparar un poco las baldosas que le rodean al Carrejo, sí. Y bueno, estamos pensando pues a ver qué podemos hacer con eso, porque bueno, hay un proceso ahora, como sabéis, de Zamudio Party también, que una de las cosas que analiza es este ámbito de la Plaza Sabino Arana con el acceso al casco urbano y la Plaza Miquel Zárate, y bueno, me imagino que será una de las cosas que habrá que analizar. Pero bueno, la idea es por lo menos reparar algo, porque también es verdad que en invierno también se crean unos... Sí, yo creo que además lo hemos sufrido todos, por lo menos en invierno, cuando ha habido días que hemos venido a plenos o comisiones, sí, y había charcos y aparcado en el parking, pues creo que lo hemos sufrido todos. Vamos, sí, sí. Sí. Pero bueno, en este caso la sensibilidad más de las personas mayores por eso que pueda tener caídas, y esas caídas pueden tener una mayor repercusión en su salud que igual en personas más jóvenes, ¿no? Sí, pero bueno, tampoco es muy frecuente que pasen por ahí, o sea, suelen pasar más por... Pero bueno, que no quita para que... Pues bueno, está un poco... Tampoco está bien. Eso iba a decir, yo creo que tiene hoy en día más peligro incluso las baldosas que resbalan con ese berrín, sobre todo las de ahí, sí, las de que final, te sí. patinas y... No están a la misma altura. Y de Galdera, bueno, ya habíamos comentado el tema de la pasarela, pero como ha comenzado el tema del curso escolar y es una zona que eso, queríamos saber cómo está el tema de, si comentó que se iba a hacer algún tipo de pliegos para el tema de alguna empresas o eso, saber cómo... Estamos redactando ya los pliegos para el proyecto. Como dijimos, no sabemos la cuantía de la obra o de la reparación, porque eso va a determinar el proyecto, y estamos con el tema de la licitación de la pasarela. Lo que sí que eso saldrá la licitación antes de que termine el año. Para la obra y creo que dirección de obra, o sea, para la obra, para el proyecto y para la dirección de obra creo que también. ¿Siguen trabajando en ello? ¿Están ahí? ¿Se pusen los andamios? No, me imagino, bueno, nosotros tenemos un contrato mensual, pero... No, pero me imagino que, bueno, yo creo que estaba determinado que
que era el alquiler y que vinieran también, entiendo, Néstor. Claro, es que ahora lo que hay que hacer, bueno, creo que Néstor o Ana en el otro pleno os explicó, o sea, lo que estamos elaborando son, ¿no?, los pliegos para valorar Sí. la situación de la pasarela, con todo ello que lleva, toda esa análisis de estructura de la metálica, Sí. madera. O sea, no hay mucho más que hacer, quiero decir, que ya Ahora está simplemente apuntalado, es preparar está... todos esos No, eso pliegos es para el tema del que... pliego y en qué plazo. Sí, pues, para vea. acaba de preguntar a Laicha, a ver si se sigue haciendo mantenimiento y en principio... No, a ver si están haciendo algo, porque se ven que están ahí los andamios, pero gente no hay trabajando. No puede haber gente No puede trabajando porque no sabemos... que hay que reparar. Que hay que O sea, estamos reparar. con los pliegos para ver que nos den la reparación de la pasarela. ¿Me explico? O sea, no... Los pliegos va a ser la empresa que defina, la que está adjudicataria, qué daño tiene, Qué daños hasta están. qué punto está la situación de la ¿Los pasarela. pliegos es solo para el análisis o también para la actuación final? Sí, para la ejecución. O todo, ¿no? Ahora, Sí, sí, o sea, análisis valorará y todo. valorar la Pero obra. luego será otra eso mismo, tenga que hacer otra actuación porque no sabemos tampoco el análisis qué resultado va a dar. Sí, pero es que depende de lo que digan, puede ser o cambiar una viga o cambiar Es- media estructura. Pues sí, y luego entonces si dicen que cambiar media estructura, pues habrá que, a ver, analizar, a ver que Si es a lo mejor cambiar entero o no. la madera es una materia viva. Y eso determinará el proyecto. O sea, si dice que toda la estructura está... No debería. Por lo menos lo que han analizado repercute más a la parte que está en la escuela, pero bueno. Pero bueno, hay que esperar. Gaur zuen gara jotzen dugu berriro ere benetan arduratzen duzkun gai bategaz, ez da lehenengo aldie, gure kultura eta hizkuntza sustatzeko eta zaintzeko funtsezkoa iruditzen duzkun keja bat adierazteko. Gure udalerrian euskararen egoera. Euskara hutsean ikastaro bat berabe ez da eskaintzen. Dakizuenez, euskaraz da soilik hizkuntza, baizik eta nortasunaren, tradizioaren eta komunitatearen bidea, gure historiaren eta etorkizunaren funtsezko zutabea. Sarritan honetan fokua ipinteko eskatu dugun arren, ikusi dugu aurtengo eskaintza be aurreko urteetako berbera dela, hizkuntza aldetik. Ikastaroak gazteleraz eskainiko dira, bat bera be ez da euskara hutsean eskainiko. Agian umeentzako emoten dan ikastaro hori, baina beste guztiak ez. Eta gehien jota, zuek askotan aipatutako hau, kaixo, aurrera, atzera, egunon, batera, mugatuko dela euskararen eskaintza. Askotariko gizarte batean bizi gara, badakigu, eta kultura eta hizkuntza desberdinak errespetatzeak lehentasuna izan behar du. Hala ere, gure kultura eta hizkuntza agendan euskararen erabilera sustatzen duten ikastaroen gabezia nabarmena ikusten du. Horrek jatorrizko hiztunei eragiteaz gain, gure hizkuntza eguneroko bizitzan ikasi eta erabili nahi dutenentzako aukerak ere mugatzen ditu. Gure jardueretan euskara sustatzea ez litzateke osagarri hutsa izan behar. Gure kultura politikaren zati integrala baizik, eta hori hemen gauden guztion ardura da. Euskarazko aukera nahikorik eskaintzen ez dugunez, alde batera uzten ari gara gure biztanleriaren zati handi bat. Ama hizkuntza baloratzen duena eta Zamudion euskaraz bizi nahi dugunon. Horrek bazterketa eta desmotivazio sentsazioa eragin dezake euskararen hiztunen artean, gure gizarte sarea ahultzeaz gain. Eskatzen dizuegu egoera hau konpontzeko neurri zehatz batzuk ezartzea. Euskarazko kultura, kirol eta hezkuntza jarduerak sortzeko eta sustatzeko baliabideak bideratzeko. Itziarrek uztailean esan zeuen enpresagaz plan bat iten zabiziela ikastaroak euskaraz ipinteko. Egin da? Ze ikusi dugunagatik, ez da ezer aldatu. Honegaz lotute, euskaragaz lotute, udaletzeko karteldegietan ez da diskriminazio positiborik erabiltzen. Euskara eta gazteleraz idazten da berdina. Berdina errepikatuz. Honen inguruan hausnartu dozuen galdetu nahiko genuke. Badeko zue horrelakorik egitea pentsatuta, beste udaletxe batzuetan egiten den bezala. Onuragarria litzateke euskararen sustapenean lan egiten duten tokiko elkartekin aliantzak egitea. Hemen badeko duz, nogaz egin. Bai eta komunitatea jarduera horien plangintzan eta gauzatzean inplikatzea ere. Herritarren ahotsak eta haien beharrak entzutea
funtsezkoa da gure gizartearen aniztasuna islatuko duen kultura eskaintza eraikitzeko. Aste honetan be Eusko Jaurlaritza kultura eta hizkuntza politika sailaren helburu nagusiak zeintzuk izango diren azaldu deuz. Horretariko bat, Euskadiko kultura sistema indartzea eta euskararen erabilera areagotzea izan da. Ez baduzu irakurtzea gomendatzen dutzuet. Eta horren barruan dauzen dana ez dut irakurriko, baina 2 punto nagusienetarikoak azalduko doda zeintzuk diren. Bata, edozein dela ere herritarraren egoera, euskaraz gehiago eta errezago ikasteko aukerak handitzea. Eta beste bat da, eskolaz kanpoko ekosistema euskaldunagoa lortu nahi dugula, eta horrela, ituna proposatu du, EAeko udalerri guztietan eskolaz kanpoko jarduerak euskaraz ikasteko. Badakizue Zamudion umeekin futbolean, saskibaloian edo eta beste kiroletan dabiltzaten elkarteak euskara erabiltzen duten, monitoreak euskaraz hitz egiten duten edo ez, batez ere adin txikikoen kirolak direnean. Horren jarraipenik egiten da, diru laguntza publikoa jasotzen dute. Badaukazue planen bat gure herrian euskara sustatzeko? Laburbilduz, herriko ikastaro guztietan euskara hutsean eskainiko diren taldeak sortzea eskatzen dizuegu. Karteldegian diskriminazio positiboa erabiltzea. Eta orokorrean denontzat, baina batez ere umeekin dabiltzan kirol elkarteetan euskararen erabileraren jarraipena egitea. Gure bizitza kultural aberasteaz gain, aniztasunarekin eta inklusioarekin dugun konpromisoa ere indartuko duela uste dugu. Dakitenak euskaraz bizi ahal izateko, eta ez dakitenek pizkanaka ikasi ahal izateko. Horretarako aukerak eskaini behar dira eta berria dinot gure ardura dela. Espero dugu EAJ-koek osatzen duzuen gobernu taldeak serioski hartzea proposamen hau, eta elkarrekin lan egitea euskarak herrian merezi duen lekua izan dezan. Vamos, hasiko naiz lan puntuka ez, ez usten badut idati esaten duztazu, Bueno, azteko, kurtsoen asuntoa, nik uste dut osoko bilkura guztietan urten indan gai bat da, Alexander beti aterain dagoen gai bat izan dela. Kurtsoei buruz. Badakizue kurtsoak bebai kontratazio prozedura baten bitartez egiten direla. Kontratazio prozedura bat aurreko osoko bilkuran esan nuena abenduan amaitu egiten dauela. Alanda guztiz be, gube ematen dotzegu gure ama hizkuntza eta hizkuntza izan dabe oso garrantzitsua da. Eta naiz eta horrela ezartu gure aurreko pliegoetan, bai enpresagaz batzartu gara. Enpresak be aztertu indeu, gainera zamene erabaten dauen kurtsoak euskal amengo enpresa bada, euskera be lanpile bat egiten dagoena. Eta lehenengo eta behin dekogun baldintzak dira, lehen osoko bilkuranetan atera den beste puntu batzutan bezala dira langileen baldintzak lan baldintzan. Horbe, pertsonal zurratuak direzela. Naiz eta holan izan, batzuk euskara erabili dutela, beraz. Norberak gure badeu euskera erabili monitoregaz, monitore hori euskera badaki, ez da izango inolako arazorik. Guk ez dugu publiketan, ez erdera hutzean, ez euskera hutzean. Baina hori ez dugu nahi izan, ez dugula egin euskara plan bat. Egin dugu, baina ezin dugu hauze guztia honegaz hasi, urrengoko kontratazio maila egin arte. Zuk erakurri dozun bezala, Eusko Jaurlaritzak esaten duena, martidaren dekretuan, bebai puntu hietan badauz kontratazio publikoko prozedurak. Eta hauze baldintzak be, gu sartungo doguz, oinaterako ditugun pliegoetan. Gutzati bai oso garrantzitsua dalako euskara erabilera, baina oinarte ez dekogu erramientak. Gu bai hartu dugu dekretuak esaten dauen puntuan. Nola, enpresa kontratatzaileak izan behar da berak aurkezten duen euskara plana, baina landa guztiz be, Zamudiok udalak indeu lana, abenduan enpresa judikatzailea danean, gure eskua eskaintzea enpresari, eta gu bai dugu euskara plana bera estadeko, behintzat lehentasuna emoteko gai honi buruz. Beraz, uste dut beharrean gauzela.
beste gauza bat, naiz eta Eusko Jaurlaritzak horrela hartu, kontratazio publikoko prozedurak ditugu, guk oinartez dituguna kontuan hartu gure prozeduretan, eta hartungo direzenak hurrengo konkurtsotarako. Eta landa guztiz behin dugu Euskara plana ez badeukie egin da gube eskaintzeko. Eta enpresak esan dozkun, azteko inolako arazorik, norbait eta euskera hutzean zuzendu gure badeu monitore hoiekaz, eurek hizkuntza badakite, holan euren artean horrelako komunikabidea izatea. Baina ezin dugu exigitu, ez dugu exigitzen erderaz izatea. Osan, erabiltzaileak sortzen dute hango hizkuntza erabilera. Hori alde batetik. Bestetik karteleriana, oinbe komunikazio enpresa berri bat sartungo da, eta hortan be, dekogu helburu bezala aldaketa bat emotea. Eta azkenik elkarteak oin irailean, gube genukan ondorioak nola badekogu elkarte batzutan, biloetu mekaz ibiltzen direzenak, erdera hutzean ematen dauriena kirolean. Holan hasiko gara Zamudioko kulupegaz. Hor detektatuta geneukala, pilo bat ume ibiltzen direzela, euskeraz dakitenak, entrenatzaile batzuk bai euskara erabili aldutela, eta horretarako Zamudioko euskara elkartearen bitartez, eurek proposatuta, ipino eskuen harremanetan, ezin dututen zein enpresagaz, hor euskara erabilera sustatzeko irango dauen enpresak. Kontaktuan ipini gara, udala jasoko dugu aurrekontu hori, eta klubean hasiko gara euskara erabilera umen artean bideratzeko. Ez dakite puntu guztiei erantzun badatzu dan, Oso ez da hartu dodanak. Eskaintzen diren ikastaroetan, lehenengo gauza desberdindu behar da, zuk zerbitzu bat euskeraz eskaintzea, eta gero bertan sortzen diren elkarrizketetan batak besteari euskeraz erantzutea. Ez deko zen ikusirik, hori hasteko. Enpresagaz batzartzea eta hartu den erabaki hori izatea da oinarte egindan bardinagaz jarraitzea. Ez dekot beste aukerarik. Kontratazioa zuk irakurri duzun bezala, kontratazio publikoko prozedura batzuk daude, bukolan jasota, eta ez da bolondrez aldetik, voluntario izan da, bai enpresa aldetik, bai gugatik, ez deko herramientak horrela exigitzeko gaur egun, ez dugu esan nahi, abenduan ez deko gula izango. Hau ez da kontu barri bat, urteetan zehar eskaini direzonek ikastaroak eta horan izen da. Oinarte ez da ezer aldatu eta ondino ez da aldatu. Ikusiko dugu, abendutik aurrera ze erabaki hartzen duzu, esan guzteko jazten bai jakitea, zer deko zuen pentseta lizitazio horretan eskatzea eta zelan bermatuko duzuen ikastaro batzuk euskera, ikastaro batzuk ez, ikastaro guztiak behintzat klase bat euskera hutzean eskaintzea hori da gure proposamena, baloratu duzuen. Holan eman badute hango monitoreak ikusiko dugu. Hango ezagutzatzen maila da, zeuren lan baldintzak bai bermatu behar ditugu, pertsonal sobrable moduan direzen einean, beraz, enpresa adjudikatzaile barriagaz guzti hori aztertu dugu, aztertuta ekogu, baina lan baldintza horiek, lan baldintza horiek bai bermatu behar ditugu, Dinetan okulertuteko prozedura, jakita horrek be pertsona sobragabeak direzela. Langileen lan baldintza guztiak, Zamudioko udaldetik bermatzearen alde gauz hori guztiz argi, eta bermatu gure dugu bai, eraberean eta garrantzi bardinagaz, bideratu alda dugun, eskubidea aurkitzea, eta udalak horretarako aukerak eta espazioak eskaintzea. Gero esakuzu bai, ez dugu ezigitzen erdera hutzean izatea ikastaroak. Bertako erabiltzaileak egiten dute hori horrela bertatzea. Hori ez da holan eta uste dut ardura kanpora botatea dela, eta danok dakigu hemen hizkuntza minorizatuak beti galtzeko aukera gehiago dekiezela. Eta beti irabaziko duela hizkuntza zabalduago batek, kasu honetan gaztelaniak. Eta bardinera goaz. Ez da momentu horretan zer erabakitzen da, baizik eta udalak ze apostu egiten duen horrek ikastaroak euskara hutzean eskaintzeko, bertako bizilagunei euskaraz biziteko aukera hori bermatzeko. Uztot hori dela minimo. Saldutakoa kontratazio publikoen prozedura sartu ingo dugu eta bermatu ingo dugu euskara plan bat aurrera bota izatea.
Eta, bueno, hori euskara plan horretan eta urrengo kontratazioan, eske barriro deko zalantza bardin, ez? Eske eurek, oza, dekretua irakurri dadozun be, 13. artikuluan esaten dugu, ezta? Eusko Jaurlaritzaren dekretuak enpresa izan behar dela, guk eskainiko dotzegu gu dekoguna eta behar deurien baliabide guztiek eta hori aurrera alteral izatea, baino itzin behar dugu eurek aurkeztu behar deurie, euren pertsonalak direzelako eurek aurkeztu behar deurie. Ez badaukate gu badekogu gurea eskaintzeko eta eurek aurkezten dutena behar deurie zen baliabideak, materialak eta eutxingo da biezen, baino itzin behar dugu ze euskara plana eurek behartuta dauzela. Euskara plan bat ateratzea. Jo, 2 urte, honetan ez dau prorrogablea, oza, ez da prorrogablea. Honetan ja maitzen da. Honetan, abenduan ukingo dut. Eskatu aldo solicitazio horretan, ikastarako euskeraz bermatuko deusen enpresa batek. Claro, eske niko izan dutxudan Eusko Jaurlaritzako kontratazio publikoren prozedura euskara planari buruz sartu ingo dugu, horrela esaten daulako martiaren dekretua, martxoko dekretu. Horregaitik inotzut, ez da enpresa nexo esaten duen. Eske berak, irati, eske horrela esaten dauelako dekretua, Eusko Jaurlaritzako dekretua, eurek izan behar dira, eta eurek ez badekiez gu lagundu, gu gurea badeko guen da, eta gu gurea eskainiko dutzegu. Bueno, espero dugu galen izatea, gainean egongo gara, asko arduratzen duzun gai bat dalako, eta euskaraz bizi gure dugulako, gure herrien. Gero esan duzu, elkarteetan euskeraren erabilera sustatzeko enpresa bat egongo dala, zer izango da, kontzientziazio kanpaina bat, epe laburrera egingo dana, gero kiko deu denboran jarraipen bat, bermatzeko benetan hori betetzen dala, diru laguntzak emoteroko orduan baldintza moduan jarriko da umeen ikas behintzat egiten direzen kirol jarduera horietan euskeraz egitea. Ze jarraipen eukiko dugu horrek? Argi dago, lehenengo eta behin uki behar dugu, hemen sartu dugun jarduera hori balorazio bat eitea. Ondorio batzuk atera behar ditugu hortik, horrelako erabakiak inolako datu barik hartutea, ez gauz oitute, datu batzuetan mugidu behar gara. Ze badekogu, badakigu, bai internatzaile batzuk umeak badakitela, eta daukezen edadegatik eta internatzaileak bai batzuk, beraz, bai jarraipen bat eman behar dotzegu, igual ez da behar, dana ondo doazelako eta ohitura jarrera bat aldaketa bat ematen da. Itzin behar dugu nola joango dan hasi barrezen ekintza hauek. Golean hasita, Datu batzuk batzea beti dago ondo, ez? Eta ikustea zein da realitatea. Eta igual aldaketa bat ematen da, beste inolako barik, entrenatzaileak badaki eta umeak ez dakiten naukazu bat ipinten apurbet positiboa izateagatik hizkuntzaren alde, igual ohitura aldaketa ematen da, ez dakigu, jakin behar dugu zein da egoera eta badirez igual jarrera aldaketa edo ohitura aldaketa batzuk, edo igual bai badago hizkuntzaren ez jakintasun maila. Esaten nagoen datu batzuk batzea beti ondo dagoela, ez? Realitatea ezagutzeko, baina suposatzen dut zuek enpresa kontratatzen duzuenan helburu batzuk egiten duzuela. Helburua zer da? Euskararen ohitu, kanpaina labur bat egitea, Euskararen alde lan egitea. Euskararen alde lan egitea oso zabala da itzia, baina zein da... Esan betzuk emango dugun Euskararen aldeko pauso guztitan. Gure esku dauzen pauso guztiak, hori da gure helburua. Proposamena ona izen alda, ez dakit ez dugu irakurri, ez dakit, ez da, ezin dut baloratu momentu honetan, ez dekotelako eskuartean, ez dut kusalako emon, baina espero dugu jarraipen bat eukitea, benetan bermatzea, gure herriko umeak euskeraz bizia izatea helduok bezala, eta oneri jarraipen bat egitea, ez izatea momentu puntual bateko kanpainatxu bet, itxura hori moteko edo, eta benetan neurriak hartzea hori holan izatea bermatzea. Helburua da, ez dakit, mundu ideal batean, espadau jarraipen bat eta ohitura aldaketa bat bada eta euskera bermatzea. Jarraipenak eman behar dira, baina espero dugu bakarri jarrera aldaketa bat izatea, danok euskera badakite. Espero dugu hori Zamudioko esparru guztietara zabaltzea eta gure herritarrei horrek espazioak eta aukerak eskaintzea eta eskubideak bermatzea.
danonak. Eta gero amaitzeko, horregaz lapurtzu behar lotute dau, irakurri dutez memoriak, udalekuetakoak, eta arreta deitu dozte futbola eta multikirolekoa erdera utzean inde dauzelako. Eta gero bebai baloratzen da umeen artean euskera, gehien bat euskera erabiltzen dela eta hortxoke dozku ez, zer guke bizi duguna herrien eta ikusten duguna ez da hori, eta arduratzen dozku ez. Gero eta gitzia erabiltzen dauriela euskera, ez dinat memorian dagoena ez da nik egie, baina guk kalean ikusten duguna ez doa horregaz bat. Orduen horregatik igual batzuta niri postu egin orten, holan bada eta holan ikusi indot, niri postasuna mando igual batzutan ez dakit ez direzela izan behar roiturak igual, baino aurten bai euskarara bilera, nik uste dut egin duguzenak horren umeaketara duguzenak bai ikusi dugula euskarara bilera. Monitoren partetik izan daiteke, gehiago egin izan dutxila euskaraz beste urte batzuetan konparatuta. Horrek ez du esan nahi, umeen artean harreman euskaraz danik. Hori, baina zuk eta biok alabak dekogu, sema alabak dekogu, eta ikusten dugu zein den errealitatea. Kalean ez dute euskaraz hitz egiten eta gure etxeetan erdarara jotzeko joera daukate. Orduan, oso harrigarria da irakurtzea futbolean, basket, berdin date, kiroletan, umeak euskaraz aritu direla. Kiroletan eta udan bat egintzen udalekuetan. Baina igual batzuetan ez dakit, aritua ez naz ez hitzaia, baina igual batzuetan ez dakit, ez igual eskolaren muan be iten deurie euskeraz. Non? Umeak. Eko kriston lana, dana. Bai gurasoetatik, erakundeetatik, elkarteetatik, klubetatik, agente sozial guztiengatik eta euskaldun garezenetik bai, eta horri ulten gara danok. Niri ere irakurri neuenean, holan ikusi indot bai, ala itzuztot bai, ikusi dozula be, euskarara bilera eman dela. Eta hortan badekogula, ez dakit lan handia, baino alde guztietatik, komunitate guztiengatik. Bai, ados, danok dekogu eta hemen gauz. Horregatik eta hor gauz. Jokatzeko eta neurriek eta erabakiek hartzeko hori aldatzeko eta onera joateko. Gero, bebai baloratzen da positiboki monitorea asko samudiokoak izatea eta gube positiboki baloratzen dugu hori holan ulertu izanaz, izan da aspaldien eskatu izen dugun kontu bet, alden neurrian monitoreak samudiokoak izatea umei hurbiltasun hori eskainiko dutzie, komunidadea sortuko duguren artean, araitzek askotan aipatu duen moduen, eta hori memorian jasotan dagoenez, espero dugu hurrengo urteetan be kontuen hartze. Eta gero, euskeran alde batera itzite, komente genuen, ondala, ez dakit nosi zen zan, ziur, baina, argazkiak ateratzen daki zela eta enpresa batek sare sozialetara igo izan deuzela. Eta galdetu genuen ia zein izan zen gurasoi emondako baimena. Eta ondino bazdozku zen. Nire errua. Bai, nire errua, nire errua. Esan zen du nire errua. Bai, dituan neuela, bidali ditut memoriak nire errua, Eta zer sinatzen zen baimen horretan, eta horren arabera baloratu eta enpresari neurriak hartu enpresagaz ez bada betetzen benetan sinatutakoa. Orduan hori momentuz. Ez nire errua esan dut zuet. Badozunean ez baimen hori eta holan baloratu halko dugu ia benetan betedan bertan emondako baimena edo zen neurri hartu beharko ziren holan ez bada izen. Horrengo galdera bidelan lasterriari buruzkoa da. Eta horrela dio. Lekun bizauzoko bidelan baserria aspaldi errein izan. Danotakigu, holango eraikin batean egituran, teilatu barik, euriak, haizeak eta garrek izaten duten eragina. Kokapenari erreparatuta eta bertan dagoen trafikoa kontutan hartuta eta bertigunagaitik bertara jendearen sarbidea izaten direla,
honek ekar ditzaken ondorioekin, gobernu taldeak zeu zer egitea pentsatuta dauka arriskuak ekiditzeko. Ze egoeratan dago baserri hau? Norena da? Nor sortu du? Nor sortu daitezkeen arazoen aurrean erantzukizuna? Udalak zeu zer egiteko asmoa du? Bestalde, badakigu inguru horretan, parke teknologikoko sarbidea denez, udalak proiektu bat zuela, 2002ko urrikoa. Bertan, esku hartzeko. Zertan da proiektu hau? Zeu zer egiteko asmorik duzue? Printzipioz, erantzuta bideganeko baserria orain titulade propiedadea pribatua dekola. Momentuz, hori etxe hori dakizunez egoratan dagoen, baina titularidade hori pribatua da. Eta, uste dugu momentuz, bere jabearen adala eta berak dekola erantzunkizuna momentu honetan titularidadea berea da. Eta hori holan da. Ez da egia. Ez da egia bere erantzunkizuna da nik. Bere etxea da, eta nik pregunta izan dutenean, esan doztie, erantzun, nik zuk aldetu oztu zuia zeholan gogoraten dagoen, eta nik esan doztiena gaitik, honek titularidadea pribatua dekola, eta erantzunkizuna, eurena dala, ez? Eta ganera argudioetariko bat da, beste lekuan baten, beste etxe bat erretan bada, udarak horren erantzunkizuna euki behar deuen. Zehat mehatze legetan esaten duen edo ez dakit, bai hori da niri komente hostiena. Eta gero beste alde batetik, subsidiaria gu gara, klaro. Ara bidera zeuzer jausten bada, eta han bidean zeuzer pastan bada, gu gara horren erantzunkizunak. Hori bai, titularia da berez etxeana, berea da, pribatua da. Eta gero, parke teknologiko sarbiderako proiektu hori, proiektu bat badau, uste dugu proiektu hori aspaldikoa dela, eta errebise barra dugu, ia aurrera botako badugu horregaz erabakituteko, edo ez. Orduen, ondikarren ametik eta, uden ostean lotu gintzesan, ja daukagu ganera data bat proiektu hori ikusteko eta nondik norakoak ikusteko eta ia aurrera botako dugun edo ez erabakitzeko. Baina momentuz, dinotzuten badakit proiektu bat dagoela lizite sala, ganera, libre lotu sala do 2023 inor esan adjudikeu eta proiektu da dau. Uste, metik pase da, guet esan elizite dala. Eta momentuz hor da, guk proiektua analize gure dugu, eta ez daukagu erabakita aurrera botako dugun, edo ez. Horrekaz aldaketaka, zia zelauko aurrekontua lotxan askun, eta horren arabera erabakia hartutea. Lizitazioa utxan lotu zen aurrekontu gaia gaitik emozionetan dut. Así que hori, printzipioz hori. Hor ezatea, ez dela inzarra proiektua, beste bat egiteko, proiektu bat egitea dirupila ustetan da, eta 2002 idatzitako proiektu bat, eta liziketa 2023. Eta ordurik ona ez dut uste horko baldintzak hainbeste aldatu diren, barriro beste dirutza bat gaztetako beste proiektu baten. Ez, berez ez da proiektu bat esan dut, baina, igual teknikoki ez nazo zondo gurotena dan proiektuaren modifikazioa batzuk, oso batzuk aldatu alizateko, baina ez da proiektu barri bat. Eta gero besteari buruz, esan duzu jabearen erantzukizuna dela, klaro baietz, baina jabeareko zera. Baina holango egoera baten dagoenean, udalak deko zera erantzukizuna, ez da kalera eusen dela eta kotxe bat harrapatzen duela. Ez, etxe bat eusten bada eta barrukoak harrapatzen baditu
egoera txarraren agondalako, hori de, udalaren erantzukizuna da. Hala, eta hori ez dut uste, inongo teknikurik esan dutzunik bere erantzukizuna dalik. Ze Zamudion, egin dire expediente batzuk, eta ez da igual sarrenak edo jakin gozue. Egin dire declaración de ruina de edificios privados. Zergaitik, pues doalako arkitektoa ara, eta ikusten dugu, hori, etxe hori, ez dagoela bizitzeko, eta arriskutsua dalako, ez, dinatzuk mendien, Osea, que no iba a afectar a nadie que pasaba por ahí. Eta, inda declaración de ruina, eta botara designa. Bai. Bai, zu komento, zuk ez zu pregunteuia hori intensinorik iteko badagoen, baizik eta norena da titularia da. Hori galdera bat izan. Erantzunkizunak nik esan dut, zuk esan duzu norena da titularia da. Esan dut zuela teknikuek erantzukizuna eurena dala. Tekniku bat ez dut zu esango, udalak ez dekonik erantzukizuniko horretan. Nik esan dut zut erantzukizuna zeu zerpastan badan gurea dala, esan dut. Bidera jozten bada, bai. Bidera jozi baripe bai. Bai, erantzunkizuna gurea dala, esan dut zut. Bidera jozi baripe bai, Egoera txarrean dagoen etxe bat, ruinan deklaratzea, hori gure erantzukizuna da. Bai, bueno, bai, hori ezi ez da izan zure galdera. Ez, nire galdera izan dire. Erantzunkizuna eta fontenekoa. Bari behin kontzutez. Kokapenari dagokionez, eta etxe barrure, jentea sartzen dala, horretakarren arriskuagaz, gobernu taldeak zeus ere egitea pentsatuta dauka arriskuak ekiditzeko, bat. Bi, zegoeran dago baserri hau. Hiru, norena da, bakarrik erantzun doztezu hori, pribatua dago. Lau, nor du sortu daitezken arazoen aurrean erantzukizuna. Esan doztezu, proprietarioak. Ni dinotzut, hori tekniko batek ez dut zure esango. Urrengoa, udalak zeus ere egiteko asmoa du. Eta bestea izen da, hori bai erantzun doztezu, proiektuaren da. Bai, baserriari buruzkoa izen direz, horrek alderak. Eta bakarrik erantzun dozu, bat. Bale, titularia pribatua, erantzunkizuna, zeus erpastan bada hor, gurea da. Zeus eriteko ideia da dugun, itxerongo dugu, ia proiektuak zer esaten dauen. Proiektua handik pastan zan, edo handik albotik, eta hori da, horregaitik be, proiektuaren modifikazio puntu bat be, etxe hori da. Eta ze ideia dekogun, hori, balore bar dugu proiektua, eta proiektua baloretan dugunean, jakin, ia modifikazio bat iten, proiektuaren modifikazio bat iten hori, sartu aldugun espedientan, edo ez, eta ez badugu iten, beste neurri batzuk hartu beharko duguz. Eta hori proiektua ein ala ein ez, igual ez da egiten inoz, edo egiten da urte barru. Bitartean, badau, txosten teknikurik edo aholku teknikurik ze suposatu deken hori dagoen egoera nikotiak. Momentuz ez dago txosten teknikurik. Igual baloratu beharko dunke, barriro dinotzu, badau jentea, horretan zabizela, eta ez proiektu gaznazte. Nabi galdezka etxeari buruz, ez proiektuari buruz, etxeari buruz, jentea sartzen dala. Bai. Mileka kotxe pasetan direla, mileka, 10.000 kotxe. No, ya está, gente sartute maz tapeta dauzaz sarrerak. Bueno, ez dakit. Tapeta, lehen sartzen ziren, baina orain ez. Mileka kotxe pasetan dire, mileka edo 10.000 kotxe sartzen dire. Eta egoera, saria, ez dakit zemotote esanetik. Baina egoera, benetan, oso guztutxua da hori. Eta nik pentsetan dut, ez dakit idatziz dagoen balorazio bat, egoera horrena. Sobre declaración de ruina edo dau. Preguntuko, bai, nik uste, ez. Igual eskatu, bueno, gure aldetik, errotu egiten dutzu eskatzeko txosten hori. Bai, bagabiz horrega. Bai, nintin dut, eskatzeko justo txosten hori. Ze goeratan dago. Un esto. Bai, informe técnico sobre la situación en que se encuentra. Solicítalo, pero ya te digo, Alexander, que estamos en ello. O sea, te quiero decir que es un tema que tenemos encima de la mesa porque te acabo de decir que estamos mirando el proyecto de Fontene y que esa es una de las cosas que está encima. Entonces, no vamos a tirar para adelante. Vamos a analizar bien si hace falta meterlo en el proyecto y que sea que esté dentro del proyecto el que ese edificio desaparezca o no, y en base a eso tomaremos el criterio. Los técnicos ya son conocedores de cómo están porque ya lo hemos tratado.
O sea, no hace falta ir ahí a hacer un informe para saber que ese edificio está en malas condiciones y que está quemado. Eso lógicamente los técnicos lo saben. Y que esté entrando gente no puede ser porque se selló, se tapeó, se habló con la propiedad, se dio permiso y se tapeó para que no hubiera problemas de ningún tipo, por lo menos dentro no va a haber problemas a no ser que caiga, y en la carretera nosotros subsidiariamente tenemos la responsabilidad, pero estamos en ello. De todas formas, es que tú eres conocedor de lo que lleva posiblemente el proceso de retirada de un vehículo que está en ruinas. Manu, que estamos en ello. Sí, por eso te digo que... Sí, pero el inicio de todo suele ser hacer un expediente. Y hacer un expediente hace falta un informe técnico. Y lo que estoy diciendo es si existe eso. Sí, pero bien. Y eso, porque hacer una declaración de ruinas no es tan fácil. O sea, lleva su tiempo y no sé qué, pero estoy preguntando eso y se sigue sin responder. Se mezcla con el proyecto, que no tiene nada que ver, no tiene absolutamente nada que ver, porque como si no hubiera ningún proyecto, esa situación exige una actuación. Creo que ya te he contestado, Alessandro. No has contestado lo que has querido, o sea, no a las preguntas, pero bueno. Barkatu gaitik nobela purbete gaizotik. Vale, uda honetako uztailaren 24an gaueko 11 aldera Txorierritarrak esnatu zituen salatu izugarri batek, 100 dezibelio baino gehiagokoa. Izan ere, Espainiako aire armadaren bikaza F-18 gure eskualdea zarkatu zuten altuera basu eta arriskutsu baten. Kasu hau ez da kasu isolatu bat, izan ere, aurtengo ekainaren 10ean, beste kaza F-18 batek antzeko maniobra bat egin zuen gure aeroportuaren inguruan. 2008an berriro ere berdina gertatu zen, eta 2017an Santiago egunean berriro ere jai egun baten inguruan, bi Eurofighterrek maniobrak egin zituzten gure eskualdean. Abuztuan ezazpian komunikabidetatik enteratu ginen Txorierritarrok, eskualdeko alkateen agerraldi baten bidez, Samudioren kasuan itzialdean zen usteot, Landerren ordez, maniobra hauek egiteko abizurik ez zizuetela eman salatu zenutela. Egia esan, harrituta geratu ginen, alde batetik ez zeuderako eskualdeko herri guztietako ordezkaritza bermatu. Larrabetzuko alkatea ez baizen joan. Zer dela eta ez zenuten gonbidatu? Beste alde batetik, ohiko den moduan, modu unilateralean hartutako erabaki baten bitartez, egin zenuten salaketa. Eskualdeko sentsibilitate ezberdinak ordezkatzen dituen talde politiko zein sozial ezberdinen atxikimendua guztiz alboratuz. Bestetik, Madrilen Bilduko ordezkaria den Del Pozuetak gertaera honengatik galdetu zuenan estatuko Barne Ministerioen ministrak Margarita Roblesek Estatu Espainiarraren defentsa bermatzeko ezinbesteko maniobrak direla argudiatu zuen. Gure partez, salaketa zuzena eta argia da. Maniobra hauek gaitzesten ditugu, ez soilik ez gaituzterako abizatu, baizik eta Espainiar Armada gure herritik kanpo nahi dugulako. Behin guztia bazalduta ondorengoak dira galderak. Zer uste du alkateak honen inguruan? Mezurik edo kontakturik egon da bai Barne Ministerioaren edo Armadaren artean eta Txorierriko udal ezberdinen artean? Erantzunik jaso zan agerraldi hori eta gero? Jakinda ez dela kasu isolatu bat, neurririk hartuko alda Zamudioztarron eta Txorierritarron interesak defendatzeko? Vale, zentzu horretan, zuk komentu esun moduen, gobernuan agindu gendun idatzi bat izan zen, justo nire oporretan hartu jozten eta itxarri joan zen nire ordez, agindu genduan, baina ez dugu nik dakidanik ez dugu erantzunik jaso. Egi da, holakorik guri kezkatzen gaituela eta behin baino gehiagotan aurreko legaldietan behuztu pasa izan dela eta hori hori pasten danean idatzi bat egin duten da eta erantzuta sarriten gatsi zeten da agindu dugu eta erantzunik ez daukagu. Beraz, itxaroten gauzia erantzuna badukogu, edo zer esaten dozkuen, nik dakidanik, ez dozti komente guzta bere, hau agustuen izen zan uste dut, eta ez genduen, eta ez dugu nik dakidanik ez dugu erantzunik jaso. Eta jakinda ez dago lehen inoiz erantzunik hartuko diren aurririk? Hori... Bestela barriro paseko da behin eta barriro. Ja, Osa, bota dut esan bidez daukazu, ez dakit. Badakiko ez dela gure kompetentzia, beste gauza asko dauzela, bai neurri baten
Txorierriko udaletxak badeki bai eskumenen bat edo bintzat presionatzeko moduak, ez da? Bueno, nik uste hori printzipioz hori presente zala, ez dugu inolako erantzunik, eta suposatzen du, bueno, gure artean, edo Txorierriko alkaten artean balaratuko dela, eta bueno, ez dakit, zeu zer egiteko ide dagoen, edo ez azkenan, bueno, badakizu moduen, eraten dire geusek, aginduten dire geusek, baina gero erantzunik ez dugu jasoten. Ingo badan edo ez dakit, ez dugu balore. Eta Larrabetxuko alkatea zer gaitik esan gonbidatu? Bai, esan da ez dakit, ni oporretan egon nintzen, eta hori, nota bat aurkeztu zen, eta gure hartan ingen berba, eta bueno, aurkezta baloratu gendun. Zuelderria da, gure esan, enteratuko zinen, zelan antolatu zen, edo zer esango zen, azken baten zuza alkatea eta Txorierriko alkateak urten ziren berba egiten. Bai, bueno, gure hartan berba ingen duen, eta bueno, berabak ingen duen aurkeztea. Zergaitik ez da egon esan, esan da ez dakit. Pregunta aldozu eta erantzun bat emon edo, jakiteko. Eta beste alderdi batzuk konbidatzeko edo behintzat atxikimendu hori lortzeko? Zelan? Atxikimenduak edo lortzeko adibidez, zergaitik guri ez jakuna bizetu. Ez dakit, atxibiduri pesoeri derion edo zondiken. Ez que horren. Kenduten dotxo mesuan garrantzian die eta gerraldiari bebai. Hombre, imaginetan dut, erantzuna omen gotxuton galdera bieri, zeni ez nintzen hemen egon, eta nik uzote hori, alkatean geuz izen zala, momentuko geuz izen zala eta gindu behar zala idatzia, abostuen izen zan, eta erabaki genduen alik eta lasterren nitea, hoberena zala. Eta horregaitik ingen duen hainarin. Eta gero, ondala pleno batzuk botaren duen aeroportoren ampliazioen ingeruan, galdera batzuk, zatara zan prentzan hori baloratzen egon direla denatik, aeroportuaren bai ordutegiak edo lekua bebai handitza, ez da? Enteratu zari, informazioa dekozue, momentu berretan galdetu genuen. Ez etxezen nuen eta ez dozu egitu egon egitarren ez dako horren barririk ez dakot. Ander, eta holangoak dauzenean, hainbeste eragiten da bienak gure herrieri aeroportuen handitzeak esate baterako, ez? Hau komentatu zen, maiatzan. Eta maiatzatik ona 4 hilabete pasatu dira. Eta honek kriston eragin edeko herrien. Zuke, aleginik indozu aeroportua deitzeko, zuzendarieri deitzeko, eta ia zer dino honetaz edo dinot, aleginik egin dozu? Guk holako sarritan pasten denan holango Txorierriko afekzio bat haugenan, komunidadean alkaten desberdinekaz berba egiten dugu, eta horrela bakitzen dena, preguntetan dugu eta barri dagoenan notifiketan da, berez gure artean uste Txorierriko gauzo bat dela, ez bakarrik Zamudiorena, eta berez Txorierriko gure batxarrak dugu guzenean, bertan komentatzen da, eta Eta komentatu zen? Bai, eta momentuz ez dakigu... Komentatea komentezala? Ez, gure batxarretan. Zuen batxarretan. Eta, bale, zu ez gazara izen, nik uste dut, nire barren uste Txorierrikoa bai, zen gure dut, nire nabil pentsetan noin, gugan herriengan dekon eragine, eta Zamudio alkatea zuzara. Pero beste guze bat da, struktura hori bada, eta danon artean egin bada, maiatzan galdetzen danean hau, eta zu dino zumulez, gero Txorierri mailan tratatzen badau, logikoa nahi izan horitik, rengo batzarrean eroatea, eta zu ez bazara be, bat amat arduratzea honetaz. Joder, 4 hilabete berandu hau, ez dakite zer? Ez dakite zer? Ni pentsetan dut, erantzun beti izan horitikela. Egin doguz, ez dakizen saiakera, burofasak, ez dakizen bialdu dutzeuz, eta ez dozku kasulik egin. Bale, burofasakaz, eta ez dakizen,
Ez que ez dakit ez dago nio, bat herri Ez dakit amplieko badan edo ez. Digo dala bai, hori hartu da. Hori, baina zerrindan gehi horretan, bai esan da ez. Ez que maiatzan esan zen duen entereko zinela eta zaiatuko zinela abarbitzen. Eta hainbeste, gero zaratagi hau dugu, hombre, estudioetan gauz. Urrengo galdera, urrengo da. Por tercer pleno volvemos a traeros una misma pregunta, para la cual habéis estado dando largas, dejando pasar así un tiempo muy valioso, ya que llevamos más de un cuarto de legislatura en el que todo este tiempo no se ha retomado un tema tan crucial, seguramente el que más condiciona a nuestro pueblo, de manera tanto urbanística como socialmente, que es el soterramiento de las vías del tren a su paso por el casco urbano de Zamudio. Desde que aprobamos a inicios de la anterior legislatura la moción en favor de este tema, hemos tenido que seguir preguntando por él, insistiendo en varias ocasiones sobre crear una mesa, foros de participación, etc., para poder seguir trabajándolo tanto a nivel político como social, como cuando os pedimos que hiciéramos una delegación conjunta al PTP donde se recogiera este futuro proyecto, para seguir presionando a ETS y abrir espacios legales. Por todo ello, volvemos a preguntar, ¿qué tiene la alcaldía y su equipo de gobierno en mente para conseguir este objetivo? ¿Ha habido algún contacto con ETS u otro organismo desde que eres alcalde para tratar el tema? Por nuestra parte, os proponemos, una vez más, la creación de una mesa donde trabajemos de manera conjunta y seguir una hoja de ruta para conseguir este objetivo a corto plazo. Bueno, como os comentamos en el anterior pleno, dijimos que era julio y que después de que pasara el verano nos íbamos a reunir para ver qué pasos podíamos dar. Yo sí que, bueno, pues, estoy intentando tener una reunión también con ETS para tratar este tema, pero bueno, intentaré tener una reunión con ellos e invitaros a una mesa como acordamos en el pleno de julio para tratar este tema. Así que me imagino que antes de que acabe septiembre, pues ya una vez pasado el verano y cogiendo la normalidad, pues os invitaremos a una mesa y para decidir y a ver qué pasos podemos dar o bueno, a ver cómo lo podemos pelear. ¿Esa reunión para cuándo se plantea con ETS? Pues estoy a la espera a ver si me pueden dar una reunión, para cuándo o... ¿Entonces les has llamado o les has mandado un correo? Sí, cosa, ¿no? sí, he intentado buscar alguna reunión con ellos y bueno. Pero para después del verano, claro, para ahora. Bueno, estaría bien tener esa reunión o esa mesa antes de esa reunión para poder llevar también un poquito las ideas, ¿no? No escucharles a ellos, sino que ellos nos escuchen a nosotros, que Sí, el problema lo tenemos nosotros. Pues ya te digo que os avisaremos. Gure partez listo. Txone? No está. Bai, gure partez bai. Atzean, ez da? Eh? Atzean. Bai.